ze gertakari historiko bat gogoratzeko ospatzeko batu gara Getarian gaur. Jon Ander dela Osa, arratsaldeon. Arratsaldeon, Ilaski. Euskadi Irratiko lankidea, bertakoa getariarra, egun berezia getariarrontzat eta euskaldun guztiontzat. Halaxe da, jaieguna eta zerbaitegatik izendatu dute hala izan ere, ba, Elkanoren mundu bira 500. urteurrena bete du gaur justu, hain justu ere, eta hori ospatzeko ba lehorreratze egingo dute hemen une batetik bestera, eta hori kontatzeko noski horrelako eguraldiarekin eta horrelako aldartean oso gustura topatzen gara. 500 urte lehen aldiz munduari bira osoa eman ziotela Elkanok eta bueno, ba, bere tripulazioko kidek, eta herrian egiten da gora zarre egun horri lehorreratzea antzestuz. Urteurren berezia be bai. Hala da, aurten gainera 100. urteurrena da, alegia mende bate bete da lehendabiziko lehorreratze hori egin zutenetik, 1922an izan zen hori, orduz geroztik 25 bat aldiz egin da urte batzuk gora bera, baina kontuak horrela gaurkoan berezia da, lehen aipatu dugunagatik, 500 urte bete direlako gaur hain justu ere, Elkanok bai. Munduari bira eman ziola, eta zer esanik ez, ba, 100. urteurren ere baduelako antzezpen honek. Irailaren 6. ikusten ari zarete zuzeneko irudi zoragarri horiek. Zeleku ederrian, Jon Ander, gauden, gu bakarrik ez, egoitze txurruka gure lankidea ere badago gurekin kontakizunean parte hartzeko prest. Bueno, bera bekaldean, portu aldetik dabil, txurru arratsaldeon. Uda ondio ganez jaku amaitxu eta zelan igertzen da, Iazki Jon Ander arratsaldeon familia kaixo ze moduz, gaur iak esei, Getariko egun handia ospatzen dugu, eta zindu zu imaginazulako amientaz duakagu Getariko herriko kalietatik, eta hemen kai inguru ontan, portu inguru ontan, jende zen lepo dakagu portue, eta bueno, eguzkisa be lagun dakagu egur ladisa lagun, 26 gradu buelta ontan, eta hemen jakin protagonista asko eta gumbiatu asko be pasauko diazela Elkanon lehorrera ze berezio honetan bikote. Ba, zuzenan ikusiko dugu, ordua, arratsaldeko bostak ikusten ari gara, bueno, ba, gintariak jende zaguratu asko, ba, efemeridea benetan garrantzitsua delako. Zer ikusiko dugu, Jon Ander, ba, tripulazioa, Victoria ontzi hori nola iristen den ikusiko dugu, 18 pertsonarekin orain arte, baina berritasunen urte izango da. Hori da, horten, zenbait berritasune txerratu dituzte antzezpen honetan, lehorreratze honetan, bueno, ba, historiari begiratu berri bat eman zaio, begiratu berritzaile bat, baina beti ere ba lengo garaiak eta kontuan hartuz eta historiak ematen dituen ba ezagutza horiek aprobetxatuz, eta 18 lagun hori ez gain, Elkanorekin lehorreratu ziren beste 17 hori ez gain, ba hiru indigena ere etorri zirela edo ekarri zituztela jakina ahal izan da azken urteotan, eta hori ere txertatu dute antzezpenean beste zenbait berritasunen beste zenbait berritasunekin batera. Horrez gain, Elkanoren amaren figura ere ikusiko dugu orain artean azaldu ezena, eta beste berritasun asko ere bai, ba, kontinentei dagokionez, eta halako xetasun txikiak ere txertatu dituzte. Ze gogo ikusteko leku ezin hobean gaude, berehala ikusteko dugulako ze gertatzen den Getarian zuzen zuzenean. Bueno, bakairagoaz, herriko alkatearekin dago txurru. Arratzaldeon bikote, Iazki, Jon Ander, arratzaldeon familia, kaixo barriro be, Getariko alkateak ingauz, Aritz Alberdi, Aritz atzaldeon. Arratzaldeon bai. Zelako egun politxe. Ikaragarria bai, emozionantia. Nik uste gozameneako momentua, eta jakin ez erritz jarri olako egun bati, bai, pasada bat. Da gainera ospatzeko eguna doblia, efemiride bi ospatze dituzulako, 500 gehi 100, zoze brutala da. Bai, 500. urte hurrena latza da, handia, munduari lehen itzuli eman izan, eta hori Getaiar bate kapitean euta, eta hori gaur egun oraindik gogoraztia ikaragarria, baina ikaragarria da baita ere guandala 100 urteko belaunaldi haiek, guzti hau gogorarazteko asmatu izana antzerki bat, eta antzerki hori Getaiarrek beste 100 urtia mantendu izana. Eta alkate moduan lehenengo aldiz, festa hau bizitzen dozula gainak. Bai, lehen tokatu izan zait, hor marinelaketik lekun batian parte hartzia, lantzero bezala, baina alkate bezala aurrenengo aldiz. Eta ez dakit nola esan, ezke nabil emozioekin gora eta bera, no? Batzu eta Aritz, esango zut neure lehenengo aldiz abe badala, osake, Beito. Parien gauz, neure lanien gaur, baina neure lehenengo aldiz da, eta oso politxa, de hecho, ikusi dut kaliak bezalan dauzan, Getariarra, kaleko jendie bai, oso emozionantia da, viaje guzti hori, Bai, jende ez lepo, jende asko gaina bizitzen duen jendia, ikusteko amorratzen, ikaragarria da Getaiko kaliak ikustia. Claro. Laurtetik bain ospatzen dozuelako, ez dakit zein dan viajeko bideko, ez dakit momentuik politxena, o berezixena zeuretzako? Eitu, herri elkarrizketan ingenun herri elkarrizketa 100. urte hurrenian, aldaketari gutxienak, bueno, molukatarrak zartze ditugu, baina aldaketari gutxienak jendia nahi zitu nien aurrenengo zati honetan, no? Itxasontzi hartortzen da, Elkano eta tripulantiak, hau emozionantia da, leizartekoa.
Baina guk azken irurtetan indegun lanketaren ondorioz, nik uste da azkenengo momentu hori elkanon egingo den osaketa hori ere polita izan daitekela. Ni horrekin nago enperrauta. Aritz, ba, bukatzeko azkenak getariar asko, kanpotar asko etorri diez, mesu bat, zedakazu bueltan esateko. Nik arraunla jaire berdin esaten diet eta gozatu momentuaz. Ba, gozatu, eta eskerrik asko, mila esker, Aritz, sorteon da izfrutatzera, gozatzera. Ondo segi. Bortxe herriko alkatearen hitzak, Jonander arraunlaria beba, zara, bai. Aurrera, esaten dela eta gozatu, gaur gozatzeko eguna izango da. Parte hartu zenuen eta galdetu nahi dizut, bueno, azpimarra egiten zuen alkateak, ezta, herri hausnarketa bat eginda, nola ulertu hau guztia, 2008 bigarren urtean gaudelako, eta orain bost mendeko kontuei buruz berbetan ari garalako? Ondo diozu, ez, azkenean lehor eratzeak eta noski kontuan hartu behar da, ba, duela bosten urteko kontuak gaur egungo ikuspegitik aztertzen ari garela, hori guztiaren gainetik azpimarratu beharra dago, baina behin hori jakinda eta hausnarketa prozesu guzti batean bilduta, udalak bilera deialdi batzuk egin zituen, eta zenbait multzotan banatuta ba, herriak bere iritzia eta bere ikuspuntua azalduaraz izan du, azaltzeko modua izan du, eta hori horrela, ba, 80 pertsona baino gehiago aritu dira azken hilabeteetan bereziki, baina aritzeke azpimarratu duen bezala azken bizpairu urtetan lantegi hori egiten, eta gaur ikusiko duguna azken finean horren emaitza besterik ez da izan da. Ze moduz geratu dira da kontuak, besteak beste, bueno, ba, guztioko konforme geratzeko moduko ausnarketak eta eztabaidak izan direlako, eztabaida, bueno, ona izan da. Bai, eztabaida beti da berazgarria eta kasu honetan ere hori agerian geratu da, ez da, azken finean, bueno, egiari edo egiari zor zeuen errespetu horretatik abiatuta beti ere eta alden neurrian, berriz esan da, ba, egin da lanketa bat eta horrek ahalbidetu gaur egungo ba, lehorreratze hau ikustea eta gaur azalduko duten hori ikustea. Oraindik ere, jakingo dugu zer duten eskutuan, erabat jakina ezpaita euneko unean zer ikusi ahal izango dugun, baina parte hartu duenak prozesu horretan badaki, eta esan ahal izan diguten ez ba, oso politiko eratu da. Bueno, ba, ikusten duzu, badator Victoria ontzi hori, bueno, bost untzi izan ziren, hasieran Sanlúcar de Barramedatik, Cadizetik, bueno, ba, espedizio honetan atera zirenak, eta bakarra iritsi zen, Elkanok gidatzen zuen, Elkano zen kapitaina Victoria ontzi honetakoa, espeziez betea etorri zen, justu iritsi ziren, 18+3 hoiek. Bai, larri xamar gainera bantxe ikusten ditugu, zarpailantzean nola helduko diren, erropak eta utxita, alako bizarre eta alako hileekin, hilaje galantekin, baina iritsi ziren eta lortu zuten besteren artik mundua borobila dela frogatzea. Hortxe ikusten dugu, Franka orantxe portura sartu beharrean Victoria ontzia, eta une batetik bestera, ba, Vangelisen Conquest of Paradise abesti entzutetxuarekin egingo dutelan, eta ez hori bakarrik, horrez gaino 21 salba ere entzungo ditugu. Bortxe, ikusten egon gara, lankidoi esan bezdez, irudiak ikusteko zailtasunak ditugu, une honetan posible bada, jartzea, eta irudi horiek, zuzeneko irudi horiek, orain bai ikusten ari gara, irudi zarrak, esan dugu, garren urte hurrena lehorre edatze hau antzesten dana. Bai, eta lehen da biziko elkanoren nahi zuena, Manuele Gorostiaga Ziarrez, horre ikusten dugu, 1922ko irudiak izango dira noski, eta orduztik geroztik zenbat aldatu den, baina jantziak eta ez dira horren desberdinak izan ere bantzezpien bada, eta orain bosten urtekoari ba, referentzia egiten diote. Eta bitxikeria bat Manuelen inguruan, ba, gura monazenak eta sarri epatzen zuten ez behin bigarren zati egiterakoan, elizati gorako zati egiterakoan, etzela mugitu ere egiten. Zirkinik ere ez zuela egiten, eta ba, Elkano bakoitzak bere bereizgarriak esaten ditu, eta Manuelen abintzate horixe. Eta zuzeneko irudi horiek bueno, ikusten ari gara, aspaldiko irudi zoragarri horiek ikusi eta gero, ba, zuzeneko irudiak arratsaldeko bostak dira, eta badator ontzia, eta getarian une hori ikusiko dugu, une unkigarria zema jende bildu den, Jonander, herrian. Ikaragarria beti biltzen da, eta urtengo ikustare bereziago izan dela, eta hori noski bat jendeak badaki eta horregatik bildu da. Orain, 1928ko irudiak ere ikusteak omeni, nola aldatu den pixka bat ikusteko, eta begira, ilazki zer ba, beste ontzi batzuetan, baina orduan ere ba, oso dotore eta oso prestatuta aritzen ziren. Zederra, herria, orain ia, egun urte, eta nola antzespen hori, nola getariako herriak, bueno, ba,
bere marinel kapitain famatuenari gorazarregi nahi zion. Hori da, eta garaiko bapore batekin, garaiko itxasontzi, arrantzareko itxasontzi batekin ikusten ditugu horre garai hartako lehorreratzeko. Irudi zora barri hauek ikusten ari gara, eta zuzeneko irudiekin, zuzenean porturagoaz, txurruri, bueno ba, esan norekin dagoen, protagonista askorekin dagoelako txurru aurrera. Arratsaldeon bikote kaixo barriro be, Xabier, arratsaldeon. Arratsaldeon. Zelako momentu politxa, barko jaetzen dabil, ja, gitxi gazten da lehorreratze prozesu hortarako. Zemos gantzia, ez da, ze politxe. Hori da, oso festa ederra da, egia esan da, egungarren urte urrena du gainea, festa honek, eta benetan emozionantia, bai. Elkano protagonista, eta zeure liburuen be, gauza bardeinak kontatzen zintzun be, bai. Bai. Protagonista totala, gaur, eta bueno, hain dela bosten urte sartu zanien be, bai, mundu oso kopira hori emo ebinen be, bai, eta bai. Zeure liburuan argi eta garbi ikusten da. Bai, azkenian mundu aldatu zuten, ez? Gure aurrekoek mundu aldatu zuten, hortaz ezka konturatzen, honeago eta txarreago, gu jaso dugu mundua hor sortu zuten, eta Elkano noski da protagonista nagusi genetako bat, bai. Ez da zeure lehen galdi xamen. Ez. Bakit. Ez. Eta ze politxa da, azkenean zemat jende dakago, zeuek momentu honetan ezin dozu ikusi familia, baina jende mordu dakago poekai portu inguru honetan, eta bai. Kalietatik be bai, getariko kalia bet tope da. Dena beteta, bai, bai. Beti hola izaten da. Bai, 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 bete-bete gina, bai. Eta, azteti bat horria, barku, eh? Untzile bat hor. Ezen gara, momentuik politxenetarikoa izango dalaue, bai? Lautetik bain ospatzen dabe, bai? Epa, kainoika behen zuten diez, tarteka, wau! Eta, jendie, be, top eta emozionaute hori dala importantina, bai. Hori da, bai, bai, bai. Jendia, ba, bertako adiana, batez ere gete jarra adiana, sentitze dute, beren gauza bezala, azkenean, oroitzapen asko dituzte, behen gurasua, gaitonak, hau iten ibilizian, orduan behantzago da, gaina da, bueno, ba, behen izaeraren zati bezala garbi ikusten dute, ez? Itxastartasun hori, ez? Orduan, emozionatu da goten dira, bai. Xabi, eskerrik asko, eta hain bai, gozatzera, mila-mila esker. Zubei, disfrutau. Zalando, berdin. 2022ko lehorreratze hau benetan berezia irailaren 6garrena gaur, gaur betetzen dira bost mende, gaur bost egun urte, Elkanok, bueno, ba, munduari bira osoa eman zionetik, eta esan dugu, bueno, ba, gaur, erkidegoan jaiegunare bat dela horren omenez. Bai, hala da ez, eta orain txen zuten ditugu atzetik nola kainoikadako geita bat salbak Elkano eta bere tripulanteen omenez jaurtitzen ari diren, kanpai hotxak ere bai, baita sirenak ere, eta noski bau irudikapen bat besterik eta Sanlúkar de Barrameda nan Kadizeko provintzian duela boste mende gertatutako hori, ba, alik eta erarik fidelenean jasonaian ari dira. Eta hor ikusten ditugun irudiak oso unkigarriak dira, azken finean, ba, bueno, beharen itxurak ere ba, horretara bultzatzen duelako. Kanpaika da hoiekin, musika honekin, esaten ari gara, agintarien harrera, herri guztiaren harrera, eta bueno, oso epikoa lortu zutena, bueno, ba, Xabier Alberdik esaten zuen historialariak, itxasmuseoko zuzendaria da bera, mundua aldatu zuen kontu bat izan zen, besteak beste mundua borobila zela, frogatu zen behingoz. Bai, espeziak lortzera edo ekartzera joan, eta azkenean eolako balentria bat egin da itzuli, ez? Beste gauza askoren artean, baina horre lortu zuten bai mundua borobila dela frogatzea, eta noski hori kontuan hartu behar da, zutako balentria izan zela, bai, munduari bira eman zutelako, baina kontuan hartu behar da, duela bosteun urte ere, ba, teknologiak ere ezberdinak zirela, eta bestelako tramankuluak erabiltzen zituzela lanerako, ez da, astrolabioa eta abar, kontu horrela ba, horrek nik uste dute beste zona bat ematen diola lorpen horri. Hiru urte harinago, 1919an abiatu ziren bostontzitan 265 gizon, eta esandakoa, 18 eta Filipinetako hiru indigeno 21 pertsona izan ziren Victoria ontzi bakarrean, ba, bueltatzea lortu zuten. Bai, 265 abiatu ziren boste itxasontzi horietan, eta azkenean 21 lehorreratu, buelta guztia edo Elkanoren tripulazio gireak izan zirenak 18, Elkano bera eta beste 17, eta lehen aipatu ditugun hiru molukatarre horiek. Orain, Ilazki, akaso izango da, unerik, ba, bueno, ba, berezinetako bat lehorreratzeak izaten duena, justu ere, ba, Elkanok lurra ukitzen duene unea, eta lurrari muin ematen dion unea ere bai, hori gerora txertatutako kontu bada, baina egia esan asko unkitzen du horrek, jendeari behintzatea ilusio berezi egiten dio eta une batetik bestera ikusiko dugu hori.
orain tripulaziokideek bata bestean atzetik, ikusi dugu bate mastara igota, beste berriz aurreko brankan kokatuta, bakoitzak bere tokia izaten du hor, eta hori norberarentzat izaten da oso berezia. Azken finean, inori ez zaio gustatzen bere lekutik mugitzea, eta hauek bakoitzak bere kokalekoa izaten du, eta ondo ikasia nun jo behar duen, saretara igota, mastan zintzilik, eta no eskiba horrelako egunetan, emozioarekin, eta zer esanik ez itsasoaren baldintzak nolakoak izaten diren jakin gabe, ba, arrisku puntu ere izaten dute batzuk bai. Egingo dugu gero kontakizuna, bestek beste, bueno, ba, jostunak ere aritu dira, aurten lanean jantziak ere berriak dira, ikuskizun guztia berrituta dago, esan dugu, emakume bat, bai, tripulazio kide, eta ba, Molukako indigenak, bueno, ba, antzesten dituzten herritarrak bebai, 260 herritarrek parte hartuko dute, gaurko lehorreratzean 21 zinelek, kontinentetako ordezkari lanetan beste 36 herritarri izango dira, 20 jostun ere izan dira, eta esan dakoa, ba, lurra hartzen duten momentu hori? Bai, lurra hartzeko gainera ez da kaso beti errazena izaten, marearen arabera eta horreke ekartzen du une bat edo beste bueno, fiskate luzatzea, baina horre marinel zailduak badaude, bakarren bat gaur goizeko 7:30etan lehorreratu dena bere ogibidetik, hau da arrantzatik etorretakoa, eta azken egunera arte duda edo zalantza izan da, baina lortu du horregotea, eta noski horrek ere ba, bere alakoan lehorreratu nahiko du. Antzezpenaren aurpegikerak oso adierazgarriak izaten dira, eh? Denek ondo erakusten dute, Elkanok eta bere tripulaziokideek orain bost mende izandako penaien traza eta itxura hori, eta kontuak horrela, ba, noski ikusten da haiek antzezpena ondo barruan daramatela. Victoria Ontzia, iristen Juan Sebastian Elkano, kapitain lanak egiten, eta berarekin batera, tripulazio kideak bizirik etorri ziren, bizirik bueltatu ale izan zuten tripulazio kide horiek, gaur 500 urte gertatu zen, eta lehorreratze hori ikusiko dugu, Getarian bueno, ba, figura eta getariar ospetsu, nazioarteko honen figura goraipatu nahi izan da, esan dugu, 100 urte lehorreratzeak bebai, ba, argi daukazue, Jonander? Bai, Elkano, eta oroar Euskal Herria garai hartan duela bosmende itxasoarekiko zuen lotura ertsi hori. Azken finean kontuan izan behar da, Victoria Ontzia eta gainontzeko ontziak ere Euskal Herrian eraikitakoak zirela. Eta orain txegune batetik bestera ikusten dugu nola Inigo Izazti Elkanoren papera eginaz, ba, hankak lurrean jarri dituela, eta orain bai hasiko da lehorreratzearen oinezko zati hori. Ikusten dugu, ilazkin nola hartu duten Salvador Elizarako bidea, tripulazio kide, bakoitzak bere trenetak eskuan dituela, batek aingurak, besteak sokak, eta pixkanaka egingo dute Salvador Elizarako bidea, han Antiguoko amari eskertza egingo diote, ba, bere garaian duela bost mende Sevillan egin zuten bezalaxe.
1522ko irailaren 6an Elkanok historian egindako lehen mundu birari amaiera eman zion esaten gaude eta antzezpena hausea Inigo Izazte ikusten dugu irudietan Elkanoren papera eginez lehendabiziko kokaleku horretan edo postu horretan kokatuta oso pausu oso murritzak egiten, oso urratxe txikiak egiten dituzte, hori da bere beste bereizgarrietako bat, azken finean nekea ere ikaragarria behartzuten izan garai hartan alako bidaia egin eta gero, eta noski ba, irudikapen hori ere ba, gisa horretara ere azaleratzen dute. Kadizetik abiatu ziren, Sanlúcar de Barramedatik eta Kadizera iritsi ziren, esan dugu, hiru urte, itxasoan, munduari bire emoten egon eta gero, eta mundu aldatu zuten, Xabier Alberdik esan digu, borobila zela probatu zen, eta sekulako espedizioa izan zen, Alberdiren hitzak dira, etzekiten norazikoa zen, ez ezaguna zen hau guztia, eta hau, bueno, garaiko teknologiari esker, garaiko jakintzari esker, gertatu ala izan zen, bestak beste euskaldunak baziren itxasoari begira, jarrita zeuden leku bat. Era batez, Arestin aipatu gune moduan, ontziak ere, Euskal Herrian egindakoak, tripulazio kide ugari ere bai, zenbait naziotakoak zeuden, ez Euskal Herrikoak soilik, baina horrez gainere, azpimarratzeko da, Euskal Herriak itxasorako begira da hori, nola mantendu duen mendetan zehar, baina lehendik ere bat horrela. Eta hori duela bost mende frogatu zuten. Gonbidatu gehiagorekin egoitze txurruka, aurrera txurru. Atzaldeon barriro bebikote, hamen gauze Florentinoki Florentino, tripulazio kide oia, ze emozionantia, ze politxe hau izitzia barriro. Atzaldeon. Oso polita da, herritxan bizi du horako zea bat izia. Florentino, asko aldatu da, zeube urte askoen ibilitzako eza. Gaur egun dakagun festa honekin, asko aldatu da zuntua. Bai, oso desberdina da. Porque lehenu emezortzi izate ginean, eta gaur ogota badatoz. Iru indigena ia. Oseak, horrek usten da aldaketa badola. Eta lehen komentau dugu, belaunaldi pasatzen dugu joan be, festa badala, eta lehen off the record kontagoztazu kamaratzen, aitxabe, ibilitxakoa da, hemen festa honetan. Bai, bai, ibilitxak da. Aitak donosti jande, esan du indakoa olakoa. Urte haietan, gu motibuzko horra ginela. Eta asko aldatu da, aitxak zezaten zotzen bere momentuan. Aitak etzien gauza hondik izaten, baina, bueno, nola neu itxasun ibilitxan esen, Banakian... Itxas gizona zabe bai. Bai, zei urte initu intxasuan. Zei urte initu intxasuan. Da hor duan, banakian intxasuan nola zan da gauzak, eta hor duan, ba, oso ondo hartzen dezu. Florentino, bako zatzera, jarraitxo lan. Bai, esker. Elegante, bale, mila esker. Ondo zegi. Eskerrik asko. Gozatu. Jon Anderra, adin guztietako herritarren zan berezia. Bai, adin guztietako egartzen dute parte, eta nik uste dute haue azkene... Ia mende osoan ikusi dutenek, alakorik ez da izango, baina bai azken urtetan ikusi dutenek, azken hamarkadetan oso gogoan dutela izan duten bilakaera hori, Elkanoren lehorra eratze honek aldaketa izan duela, eta hori noski Florentinok berak aipatu du, ez? Orain egoita bat datoz, lehen 18 ziren eta aurrera duan zerbait. Hortxe, badatoz Elkano eta tripulazioan berarekin egondako marinel hoiek munduari bire emon eta gero hiru urteko... Bueno, espedizio hori denetarik gertatu zitzaien lagun asko hil, gozea, tirabidak denetarik izan zuten, baina besteak beste, aipatu dugu, Elkano, gora eta bera gabiltz, baina maailan ez izan zen espedizioan kapitain aterazena, Filipinetan hilko zuten, Elkano kamaituko zuen bide hori, baina ikaragarria ze abentura izan zen hau. Izugarri izan zen azken finean kontuan izan, ez? Alako 26 metroko ontzi batean, luze 26 metro zituen ontzi batean bizimodua, bere gogortasune guztiekin itxaso zabalean, duela bost mendeko teknologiarekin oso gogorra izan hartzuen nahita ez, eta goseak, gaixotasunak, alako ikaragarriak bizi eta gero, ailegatzeak zer poz eta zer... zer balentria kutsu duen, ez? Hori bai, zeu esan duzuna, karagarrizkoak bizita, eta hori urte guztietan nabaritu da. Eta horre, inigo izazti ikusi dugu, nola Elkanoren egiten ari den, baina honi ere familiatik
datorkio aita Miguel izan zuen urte luzeaz Elkanoren egin zuena, 1989an egin zuen azken aldiz, eta orduz geroztik, ba, Inigok orain hartu du bigarren aldiz, baina izan dira bizelako Elkanok ere. Bortxe, irudi hoiek, nola aukeratzen diren antzesleak ere, galdetu nahiko nizuke? Bai, duela urte batzu arte, bueno, hau familiatik edo zetorren zerbait zen, eta noski ba hasierako tripulanteen semeak eta izaten ziren gehien bat, edo familiakoak edo lagunen bat gehienera ere, azken urteetan ba, tripulanteak eta ba, zartu edo bintzate utzi ahala, ba, gazteak zartzen joan dira, hasieran batzuk lehen esan duguneran, baina gero, bueno, zuzketa bidez ere bai, eta izena emandako lagunek ere parte hartu dute, eta zoriak ala nahi izan da, basaterako, gaur Jose Manuel Gorostiaga, hau ere Pio Zarra, eta lehen aipatu dugune familia hortako kidea, bere semearekin ari da, horre antzesten Gaizka Gorostiagarekin, asko garrontzaleak noski jakingo du Gaizka, Hondarribiko arraunlaria da, Orantxe Kontxako banderaren lehen ari da, baina getari harra da eta noski, ba, bi aita semeak gaurkoan hortxe daude elkarrekin antzesten. Abuztuan izaten da, laurtean baina egiten da lehorreratze hau, baina gaur egun berezia izan da irailaren 6an, bostein urte betetzen diren egun berberean ikusten ari gara lehorreratze hau getarian. Goitze txurrukaren ganago baz. Atzaldeon, atzaldeon bikote, hemen gauz Carlosekin, Carlos etorri neurekin, neure albora, ze momentu politxe, ezta? Bai, bai, orain lehorreratze momentu hau oso polita izan da, bai, beti bezala, bai. Oso polita eta herrikoa geran entzat oso sentikor eta ba, emozioa ondikoa. Neu Carlosen papena sartu dut gaur, bai? Carlosen papera, Carlos 1, lehengue 2018, izan zen, 2018 urtien. Horregatxe, Carlos deitxu dut, baina, Paco, ze berezi, ze politxe da, bere momentuen bebizi izan dugu, ez da? Bueno, bai, bueno, polita da, bea, hau, lehorreratze osoa, da polita. Sobretodo, nei emozioa eta maten ditena da lehenengo parte hau. Lehorreratze leiza aletu arte. Inigo be, zeu be, ezagutzen zinun, ez da? Inigo? Elkano protagonista. Ah, bai, herritarrak, herritarra danok ezautze gehan, men, bai. Bueno, oine, zeure garaiko irudisa be ikusten gabiz, zenbat aldatu den, Fernando, ezagutzen lehen be, zenbat aldatu diesen gauzak be, bai? Baina ondio gan emozin hori be sentitzen dela, men, getariko kalietatiko be, bai? Bai. Nik usten dut, gaina, kanpoko jende batzuk ere sentituko dutela emozio pixkat, porque hau nahiko berezia da, eta... bueno, bakizu, azkenian antzerki bada, baina gertatutako, oarein bosteun urte gertatutako gauza baten, ekintza baten antzerkia, hori nik usten dut, jende askori ikutuko dio horrek. Geure goixan ibili gaz, amama eta itxitxik ime bai, eta esaten, jo, geure atxak eta amak zelan bizitze bien, eta zelako emozin joan dixakin. Oin, hamen gauz portuen kaian, gero gora Elizara ingurura jungo gaz, eta gero utaletxera, viaje oso politxa da, nahiko luz etxue, baina edarra bebai ez da. Bai. Bai, gaina beste polita egiten duna da, ez da urtero, ez da sarri egiten, la urtian behin egiten da. Eta horrek ere beste... nik uste dut beste garrantzi ikutu bat ematen dio. Beste xarma importante. Xarma importante da. Ba, gozatzera, mila eskera eta atzalde no pasa. Bale, bueno, eskera. Carlos, bosgarrena Carlos lehenengo, Espainiakoa, emperadorearen papera, betetzen zuen Pakok. Bai, hori, gero Herodes gabonetan ere bai, nik uste dute zerki munduan eta ondo zeldutako gizona dugula Pako bai. Bueno, Carlos lehenengo, Espainiakoa, erre katolikoen hilo bai izan zena, 1516 garren urtean koroatu zuten, eta bueno, ba, mundu ia osoaren jabe izango zen, ez da, Felipe bigarrenaren aita, eta ikusten ari gara seixiltasunekin. Bai, eta urtengo berritasune nabarmen etako bat, indigenen parte hartzea edo, bintzat indigena papera, arropaz eta ikusten dugu ezberdintasuna dela, hor irudian edugune mutil hori ida da, aurten paper hori jokatu duenetako bat. Izarol estaio da bestea, eta Aitorre Ezenarro hirugarrena. Aitor Jimenez Ezenarro. Ez bestiekin, molukatek iritsitako indigena horiek, bueno, esan behar dugulako oskailurik ez zegoen sasoi horretan pentsa,
espeziek urrea balio zuten, urrea baino gehiago balio zuten, sekulako aberastasuna ekarten zuten, eta bueno, ba, prezio oso altuetan saltzen zen, eta egia esan, bueno, ba, merezi zuen abentura honek guztiak, diru horrengatik, esango dugu bai, Magallanesen pasabidea ere aurkitu zuela espedizio honek, bestak beste, ba, ozeano, barea ere, ba, pasabide hori zegoela probatu bali izan zutelako. Zenbait saialdi eginda, zenbait saialdi egin behar izan zituzten hortarako, mendebalderaz joz, une oro, bazekitelako edo zurrumurrua bazutelako horre pasabideren bate egon behar zutela, eta alako batean, ba, Patagonia aldetik eta igarotzerakoan ba, lortu zuten bide hori ireki eta beste mundu berri bat edo zabaldu zitzaien parez pare. Tripulazioa beste bueno, ba, oiturei jarraituz, oiture honei jarraituz egiten dut amaiketako bat tripulazioko kideek. Eurekin egoteko aukera izan du Txurruk eta esan dugu, bueno, ba, izaro bezago este, ba, emakumea indigenaren papelean itxasuntzean ikusi duguna, bere hitzak ere jasoteko aukera izan dugu. Pili, bizitza honetan dana arraine beste izango, ez da? Ez, arraia aukera hola daka, baina gaurko honetan arkumia tokatzen da. Solomioa zara, pentsatzen da? Ez, arkumia da. Pentsatzen dut itxaso nahiko arraia jango zutela eta ban arkumia. Edarra, eta hemen gauz, historiako tripulazioko lehengo emakumeak egin izaro, arratzaldeon? Arratzaldeon. Indarrak hartute iala, zer? Hortan egia. Hori, privilegio zua, ez da? Indigena moduen jungoza gainera, ze sentitzen da? Bueno, niretzat Elkanon lehorreratzea beti izan da oso espeziala. Orduan, aurten bertan parte hartzea, ba, hori zuk esan ezuna ez, pobre bada eta niretzat erronka bada baita ere. Izaro, eta hau da, armozue, amaiketakue, bazkaixa, hau ze da? Bueno, berez amaiketakua baino, bazkai bezala hartuko dugu. Ja, hemen dikan ateako geha eta zuzenean itxasua jungo ga, orduan, guen hartuko ditugu indarrak. Emozionauta? Bai, emozionauta eta urduri. Eta zein da plana, hemen bazkaldu eta gero ja, tita baten, ja, asuntora, ezta? Bai, gero ja ordu bitako itxasuntzira joan berdeu, ja mendiatzean iskutatu berdeu eta hiru ordu luze joango ja horratzean. Badakizu historia ingo dozula, lehenengo emakume izan da. Bai, hori esan. Arro, ez da? Bai, arro. Bueno, eskerrik asko, mila esker, eta ia, goraketari bat, botako jua gozer. Ekipo, prest, hiru, bi, bat, goraketari! Opa, etaria! Erto, amaiketakun beti ondo? Amaiketakun beti ondo, eta harritu naiz urbotileak eitxu ez otez eden horre, hauek ezagututa. Esan digu Izarok, bestako ez tebe beti bizi izan duela herritar moduan bebai, era berezi baten, orain parte hartuz. Emakumeak kontakizunera sartzeko alegin hori Elkanoren amaren figura esan dugu, emperadorerik ez daukagu aurten, baina amaren figura bai, bestak beste, bueno, ba, herrian geratzen zirenak, gizonak itxasora joaten zirenean emakumeak zirelako. Bai, eta ia 5 urte geroago ere alaxe izan da, ez? Azkenean itxasora emandako ba, herri batean asko izan dira, itxasora dutak gizonak, garrantzan edo beste navigazio kontuetan, eta hemen emakumeak geratu dira, eta haiek atera dute herri aurrera. Orain, ilaski une batetik bestera, horre pia-piako tunel horretatik igaroko dira, eta akaso hori da beste une berezia, ez? Lehorreratzonek duen, ba, une kitzika garrinetako bat ere, hause, izan hori da. Hor, denak ere pilatu egiten dira, Eliza bertan dago, eta guztiak ere Elizara batera sartzeko, baina ikusten dugunez, antzezpenari ez diote uko egiten, Elizara, eskerre mate horretara, Elkanok ere bere sasoian egin zuena, Kadizera iritsi, Sanlukar de Barrameda iritsi, eta handik pare bat egunera, bueno, ba, Sevillara, joan zelako Elkano agindu bezala eskerrak emoten, ez da? Bai, ondo, Josu, Antiguako amari eskertza hori egiteko aprobetxatu zuen, ba, bueno, handik bi egunera Sevillaran egoteko aukera hori, eta oraintxe ba, irudikatuko dute, une batetik bestea. Tripulazioa biltzen, ari da, Elizara elkarrekin sartzeko, Inigo Izasti buru dutela, eta eskuan ba, argizari batekin sartuko dira, edo eskuan bango dute, ba, eskerrak emateko esan da zela. Garaiko gizon emakumeentzat ezinbesteko, bueno, ba, sinismena, erlijioarena, eta esaten gabiltz, muluketatik etorritako tripulaziokideak ez dira Elizara sartuko. Ez dira sartuko, ez. Haiekiko, haien sinesmenekiko hobeto esan da, ba, mira erakutsi nahi izan dute, edo respeto erakutsi nahi izan dute antolatzaileek, eta horregatik Elkano eta bere tripulaziokideak sartuko dira, ohiko
bueno, Elizako bueno, zati hori egitera, baina lehen aipatu ditugune hiru lagun horiek, Ida, Izaro eta Aitor kanpoan geratuko dira, bada haien sinesmenekiko errespetuz. Victoria Untzia, iritsi danean lurrera, Jon Ander esan diguzu, ba, momentu unkigarri hori, eta barbigarren momentu unkigarria sei ziltasun dagoen herrian, beteta dago eta sei ziltasun dagoen, eh? Musika eta gauza gutxi gehiago entzuten dira. Balen esaten egon gara, amaseigarren mende hasiera hori, erdiaroa gaindituta, renazimendua, bastetorren Europan, Italian sortuta, eta pentsamentu aldaketa zegoen esploratzeko nahia, mundu ezagutzeko nahia, aurrerapen teknologikoak, kartografikoak, ba hortxe, martxan jartzeko gogo hori, eta gizon hauek izan ziren, munduari bira ematen, lehenengo abenturazale, esploratzaile, negozio gizon, bai, etiketa asko. Eta hori da, ez? Da etiketak aipatzen hasita, asko aipatu dute azkenaldian Elkanoren edo garai hartako espediziorien alderdi humanista bat, bere ertze guztiekin azpimarratuta noski, baina teoria horiek ere landuta badaude eta noski horrek zerikusi nabarmena du errenazimendu garaiaren hasiera horrekin. Abanik hori zabaldu, ez da, inbazioaren ikuspegia ere, azpimarratu izan delako, eta hortik ahots kritikoak bai, baina abanik hori zabaldu, orain bost mende atzera jo behar dugulako, eta sasoian, sasoiko testu inguruan ulertu behar dalako guztia. Hori aste honetan bertan, Daniel Zulaikari egindako elkarrezka batean irakurri nuen, ezin da hori epaitu gaur egungo begiekin. Noski, ertze askoko gaia da, ertz guztiak tolestu beharrekoak izaten dira, eta kasu honetan ere noski ala dela, eta horrek luzerako ematen duen gaia da, eta luzerako ematen duen eztabaidako kontua da. Eskerre mate hori, bizirik iritsi direla, eskertzeko egin dutela, euren bidea betetzeko aukera izan dutela, sekulako balentria hori, osatu eta gero, ze irudi ederrak elizarenak barrutik be bai, Bai, eta Euskal Herriko eliza bakarrenetako izango da aldapan dagoena. Betik gora egiten du, eta lehen nekatuak oraindik gehiago nekatzeko parada ere badute hor. Hor ikusten dugu, atzean herriko abez batza dagoela, abestiken bat edo kantatzeko prest guztiek ere. Argizariak eskuetan. Mikel Larrañaga ikusten dugu hori bere-berea du. Postura hori. Tripulaziokide gazteenetako bat, Gorka Lazkano eta lehen aipatu dugune Gaizka Gorostiarekin batera gazteena esango nuke. Eta aiotxek dira, goita marruteren jiran dabiltzane bakarrak beste guztiak edortik ondo gora daude. Hiru urte eta gero, munduari bira eman eta gero, iritsi dira, marinelak. Etxera munduari bide eman eta gero, eta eskerre mate une hau, kandelak eskuetan hartuta, irurte behar izan dituzte, 1519-tik 1522-ko irailaren 6an iritsi arte. Janari eskasiari, eguneroko baldintza gogorrei eriotzei, ontzi barruko tentsioei aurre egin behar hori. Bai, eta hor, kroniket eta garaiko kroniket eta guztien dute, arratoiak zituztela, ez, elikagai askotan, eta alako jaki preziatua izatera iritsi ziren arratoi horiek, eta haien gatik dukaterdi ere, ordaintzen zirtela, ez, tripulazioak ide goitzak. Uztetutako janaria, ere bai, larrua ere, bai, zerrautxa ere jatzen zuten, larrua ere. Salvatore den Eliza zoragarri horretan aldapata guzti, ze berezia, Jonan derrori, Zileku ederra, zileku ederra. Horain horre ingo dute alako irudikapen bat, ez? Garaiko Eliza hartan, duela posmendeko Sevillako Eliza hartan egintzutenaren tankerako esango dugu, berdin derrein janoski ez baita izango, baina bai, ikusten dugu nola kokatuta dauden lagun guztiak, hortxe, 18 tripulaziokideak elkano buru dutela, eta orain agur maria eta
eta entzun dira, eta gero ba, aldatu eta apain-apain jantzita, bigarren zatiari ekin dut. Hogeita bat garren mendeko Euskal Herritik, amasei garren mendeko Euskal Herria, gogoratu nahi izan da, gaurko egunez, itxasoari begira bizi zen herri bat, eta ekonomia guztia, eta soziopolitika guztia, eta horretara bideratuta, gizarte espezializatu bat, basoak, meategiak, burdinolak. Merkataritzako bide bat zen. Arrantzaleak, marinelak, hori da. Teknologia, esan dugu, eta lekua hartzen, agintariak, herritarrak, Eliza barruko ikuskizunare ikusteko aukera izango dugu, arratsaldeko bostardiak dira, irailaren seigarrena gaur, 2022 urtean, bostengarren urte urrena. Eta nola egiten duen begira, plano motz horiek eta haien horpeik erorik ikusteak nola eragiten duen. Begira, begira. Guztiek, bueno, prestatzen dira beteak ematen dituzte, batzuk itxasuan egoten dira, besteak lehorreko langileak dira, baina guztiek ere ba, ikusten da, kalean nork egin behar duen lehorreratzea, nork ez bizarra utzita, tximak eta... Kano eta bere lagunek jainkoarengan zuten fedea gogoratzen eta gaurkotzen digute. Hamaseigarren mendean, mendebaldeko eta ekialdeko urak lotu zitzakeen itxasarte baten bila hasi ziren. Ura lortu ondoren aurrera egin zuten. Eta berriz ere irtendako portura iritsi ziren, handik hiru bat urtera, munduari bira emanez. Egoera latzak pasa zituzten eta gorabehera asko. Eta horretarako ausardi eta trebetasun handia behar izan zuten. Baina bira bukatu ondoren, jainkoari eskerrak ematera Sevillako Elizara joan izanak zera adierazten du, alegia. Jainkoaren gan ere bazutela fedea. Eta esperantza, eta hori da orain, eta Getariako Elizan, guk ere, berriztatu nahi duguna. Guztion babesle eta bitarteko dugun Andre Maria Ama Virginiari, parrokiako abesbatzak Agur Maria abesten dion bitartean, zuzendu diezaiogun bada jainkoari gure eskerrona eta otoitza. Eta Agur Maria entzunaz bat egin dezagun denok otoitzean. So
itxoine. Zuzeneko irudi hoiek, arratsaldeko bostak eta hogeita hamasei minutu dira, eta ikusten ari gara ze guraldi zoragarrirekin ospatzen ari garen, Elkanoren lehorre eratzearen ehungarren urte urrena getariari dagokionez, eta historiari dagokionez, ba, bosteun urte Elkanok eta tripulaziokidek, ba, munduari bira eman ziotenetik egia esan antzespena berezia dela antzematen ari da, eh? Bai, Jonan, bai, eta aurten gainera distira berezi batekin prestatu nahi izan dute, eta hori oso ageriko geratzen ari dela iruditzen zaite. Horrez gain lehen esandakoa, goitik behera ere jaisten ikusi ditugu kontinenteak ordeztuko dituzten pertsonak, eta noski haiek taldeka egingo dute aurten, hori izango da berezitasunen nabarmenetako bat, lehen ba, norbanakoak hautatzen zituzten, gero zozketa bidez hasi zen prozesu hori, baina gaur egun ba, bueno, kontinente bakoitza ordezkatzeko lagune multzo bat egongo da. Bortxe, Elkanoren jaioterria, Getaria itzaingo dugu, gero beste espedizio baten hilko zelako Elkano, handik urte batzutara, egoitze txurrukaren ganagoaz, txurru? Arratsaldeon bigote, kaixo barriro be, Mertxekin gauz, Mertxe, arratsaldeon. Arratsaldeon. Zelako leku politxe, zelako momentu politxek eta ze berexe be, bai, ez da? Oso, eta unkigarriak. Getaiarrentzeko, ni Getaiarra jaiotze ez da bizineiz Getaian beti. Eta da guretzeko gaurko egun oso unkigarria. Lehor eratzi ebe ikusi dugu, oin karrosene bajadi ebe bai. Ese momentu politxe diez, ez da? Danak. Bakoitzak, iru toki desberdinetan, iru punto desberdin dia, irura dia bereziak, niretzeko politena. Bertxe, baten bat aukeratzeko tan olan, iuel, oser? Ba, nik usten dut, portukoa. Portukue? Niretzeko bai. Demos gracias por da, arrantzale familikoa naiz. Bai, Bai. De Juan Sebastián. Zare konbontzaili izan dua. Jubilatu arte, orduan, fisioko gorra. Itxasoekin oso gertu bizitakoa, eta niretzako oso polita da, eta unkigarria itxasontziak etortzen dienean. Aurten konturatu naiz esnakian, baina itxasontziak itxuraz ez due, ez dia atea, bestetan, bertako itxasontzi guztiak ateatzen dira, eta nau Vitorian atzetik beste danak sartzen dira. Oso ingunkigarria izaten da. Bueno, seguru garko ere bai. Izengo da, Mertxe, eskerrek asko, mila esker, eta gozatzera. Bueno, hemen gabe pixka laguntzen gaur. Hau, pixka tantolatzen. Antolakuntza basari be, bai. Antolakuntza. Dara ondo di juaz. Eta jarra jaiotzez. Dara, eta, ba. Bueno, eskerrek hau, Mertxe, eta gozatzera, bale? Vale, eskerrek asko, mila esker. Bai. Danok lanien. Danok lanien. Dere hunde, irurogei lagune biltzeko, herriaren egun marra da hori. Eta noski ba, bai, gaur laguna eskolanean. Itxasoan ibilitakoa, saregin moduan ibilitakoa, zer denpora gitxian, aldatu den guztia, esango dugu, mundu aurrera doa, ezberdinak gara, biogara kostaldeko berri batekoek, eta ez ezberdina den guztia, baina bueno, euskal antropologo oso ezagun bat ikusi dugu hor kantatzen, antropologiari dagokionez, bueno, euskal herriari begiratu, ba, itxasoak asko eman digu. Asko eman digu, asko ematen segitzen du, akaso beste era batera, baina bai, bai, herri hau eta beste herri asko ere, ba, itxasotik bizi izan dira urte luzetan zehar, oraindik ere bizi dira, esan dizut, Inigo Izaztibera, arrantzalea da, itxasgizona da. Beste zenbait tripulaziokide ere, bai, beste asko itxasoarekin elotutako ofizioak dituztenak. Eta bai, eta lehen Mertxika azpimarratu duen bezala, urtean beste berritasun ez dugu esango, baina, bueno, ba, berezi egin dena da, itxasontziak ez direla. Aurten Victoria ontziaren atzetik sartu moilara, eta hori zergatik ba, saldu digutenez, bueno, oraintxe, ba, egaluzetako kosteran edo daude,
eta noski ba biberotan edo bizitegi horietan ba badute arraina nahiko delikatua, bezala lana, lanegunak behar izaten duzte hori biltzeko eta horregatikan bueno, horten erabaki dute, ba jendez betetako ontzi horiek ez ateratzen. Irailaren 6garrena gaur urteurren ez ari garalako hemen, esan dugu, normalien abuztuan izaten dela lehorreratzea haube bai, gogoratuko dugu, beste elkano bat egun urtetan, bueno, ba ezberdinak izan direlako pertsona ezberdinak elkano gorpuztu dutenak, eta esaten genuen, 1526garren urtean hilko zen Elkano, Juan Sebastián Elkano, bueno, ba, beste espedizio baten, gaixotuta, hilko zen, hortxe irudiak ikusten ari gara, Manuel Gorostiaga, hirugarren Elkano. Hori da. Eta Eliza Barrura, goazela, dioskute lankideek. Hortxe, zer hartutuko da gaino? Orain denbora bat hartuko dute, Elkano eta bere tripulazio kidek arropa zaldatu, apain-apain jantzi, eta liraine aterako dira Elizako sakristi horretatik, eta bigarren zatia, hasiko da, lehen garai batean Carlos Lehenari bisita egitera, edo antzitzen zuten, aurten ez, aurten lehen esan duguna, Elkanoren amaren figura hori, Catalina del Portoren figura hori txertatu dute, eta pixka bat ikusiko du berritasun horietan ere, ba, zer ekartzen duen horrek. Nik uste dut, itxasuko zatia edo, dituko diguna Elizaren jokoa izan dela gutxiene ukitu dutena, ba, hiru lagun horien ba, batzeaz gain, baina gaur ikusiko dugu nik uste dut bigarren zati honek ze berritasun dakarri. Eta hasi dira herriaren, bueno, oiko aldo horretatik keisten, Elizaren ba, ba, kontinente ezberdinetako biztan lehak. Hala da, lehen da biziko zatia, edo lehen da biziko kontinente hau, Amerika, ordezkatuko duena izango da, eta Patagoniako ba, biztan lehen bueno, txura edo, iman diote familia horri edo lagune multzo horri. Ba, kontuen hartu behar baita, Patagonia eta inguru horri guztiak Elkanorekin eta espedizio horrekin erabateko lotura zuela. Patagoniako biztanleak hor, bueno, ba, esaten gabiltzena, besteak beste pasabidea be, bertotik aurkituko dutelako Magallanesen pasabidea, Elizara goaz, hor zoian zutena. Entzuten ari gara, ba beste getariar ilustre baten Balenciagaren soinekoekin jantzita, diseinuarekin behintzet, Orfoiko kideak. Hala da, nor berean galdendu edo nagusitu zen, eta Balenciaga noski herrian ere oso presente dago, eta horre Orfoiak induen ekin hori ere bat, marratzen da. Bueno, besan dugu Patagonian geratu garelako, bestako este Kadizetik, Sanlúcar de Barrametatik, Sevillatik hartu zuten, espedizioa Tenerifen, Kanariar uartetan geratu eta gero Brasilera iristen da, handik jeisten hasten gara, Argentinatik, Patagoniatik esandakoa, eta hor bai pasabide hori aurkitzen dutena, eta pasabide hori izango da, bueno, gakoa honetan bidaian guztian. Jakin bazekiten hor bazegoela zurru-murru horiek, ez da? Besterako bide bat, beste mundu bat edo espezietarako bide bat sortzeko aukera edo bazegoela topatzea falta.
eta lortu zuten, eta noski, ez saiakera utxalak egin gabe, horre Rio Plata eta olakotan saialdekin zuten ustez, hortik zegoelakoan, baina denboraren poderioz eta lan hartuta, lortu zuten, bai, Magallan ezen, igaro bidorio. Hori da, eta eurek, bueno, ba, egualdeko itxasoa deitzen ziotena gero, ozeano barea izango zela, ikaragarria handia zalako eta barea, eskerrak, bueno, ba, nabigatu alizan zutelako bestela bertan akituko ziren, indarrak be faltako ziren. Egoitze txurrukaren ganagoaz, txurrun, norekin zaude? Beste protagonista batekin 2018ko beste prota batekin Ibai Eizagirre atzalde hon. Ze moduz? Earki. Aberu ez da, ozer? Joder, guri aurri egin txegu, baina ban egualdi aziaro aldau da. Gaur, bero garra pasa, gainan ere nahia eta ikusi zuen hola pasaian, txaketa handiak indaura eta nik uste ekstan bero pasako bela. Zeu, 2018 garren urte hortan egon zinan bebai, goza bat imaginatzen dut esperientzia brutal bat. Ez da egitea holkun bat motzasuna nahi xai? Bai, aher. Nasa, ibiltzeko, tranquil ibiltzeko. Egon nahiz, azte osua holkua bota eta bota. Azken nian, ni, niak eta nahi zarran papela eta hori bizkiak, baino... Bai, ez, egon ez ezaten azkenian, bat disfrutaun berdula bizitza, bat eze presentia, eta hau aukera erra dela esperientzi poli bat bizitzeko, eta eharkin duentza da, zike, nera aholkoak balio izan du. Ja, bukatu dau, ala ondiokan jarraitzeko behaz muaka, gora bera, ozein da plan hain, porque ontsa ikusten ditugu be beste protagonista bai, batzuk. Ikusten zuen ez hauek ozeania dia, baitaren ere kuarriako bai joa hau dala. Eta natxian geratzen da, eh, getari. Bai, bai, azkenian kuarriako laueko laparte hartu duen, baitaren. Zeu, hasi izan zina bere momentu? Ni hasi izan izan. Junitzen, ba, turbatioa egin daula, argazki eben ditu, nazi korpantean onbai argazki batzuk. Ta, hori, ba, nik eberua pasan, no? Junitzen loto luten da, bakizu hango hindu, majara, estilo hori jarri ziren. Ta, joiaz da bete eta taula, eta ondo. Anaixak parte hartu dau, urrengo baten, zeu, animatuko za, oso lan dikua. Ez, ezin da. Ta, parte nienuke nahiko, eh? Azkenean nik uste graziak ala, da jende diferente ikustia. Porque beti iguala izan ezkeo nik uste jende aspertu gozala eta baita iteunare bai. Eta gaina getaiko kotibo hori da, ba, aurten honaito kauzai haber nula jutean, da grazia horreak anero ustez. Bai, esen bihotzun neure lehengo aldisa dala, familia neure lehengo aldisa hemen alako, bueno, ba, momentu politxo baten ez da. Eta ikusten da, herri guztixan implika zinu, eta zin importantia da. Azkenean, event ondia, getai batako, getai 2008 herriko biztale txiki bada. Taulako evento ondi bat azkenean getentzako ere, ba, kriston, za, lana da, eta nik uste. Ibai, herri txiki hau, handisa itxen dozu, eskerrik asko, bide mi asker, eta gozatzera. Eta gozatzera, ondo segi, gartu. Irudiak ikusten jarraitzen dugu zuzenean, herri txikia da 260 esan dugu Jolander, asko da, 2008-etik 260-ek parte hartzie, herriaren implikazioa da, eta esaten zuen berak, bueno, ba, bera, anaia guztia etxean geratzen da, baina guztia herrian geratzen da, zozkela hori da, esan dugu aukeratzen dela, hemen parte hartzen duena. Bai, gaur egun bai, lehen, bueno, beste irizpide batzuk erabiltzen zituzten horretarako, eta orain, bueno, parte hartzen pixate zabaltze aldea ere, ba, lortu zuten, hori egitea, lortu egintzate proposatu zuten, herriak edegionez hartu zuen, eta horrez gero ez dik, ba horrelaxe, zozketa bidez zautatzen. Hortxe, Balentziaren museo zoragarri hori bebai, eta irudiek ikusten ari gara, ikusi ditugulako Amerikako, Patagoniako biztan lehoiek, eta ba, Ozeaniakoak ikusten geunden, Ozeaniako biztan lehoiek, gero etorriko dira Asiakoak, Afrikakoak, Europakoak, hau guztia bebai simbolismo handi batekin. Bai, azkenean, bueno, mundu bira bat buruz ari gara, anistasuna ere ba, islatu nahi izan da, hau urte luzez egin da horrela, noski, ba, asko aldatu da modua, asko aldatu da parte hartzea bera, Ibai eta Eneko Mirai esorri ikusi dugunetik mundilori egizan ziren lehen da bizikoa karroza parte hartzen, 2018an, baina bai, orain familia oso egiten dira, eta ikusiko dugu zer ekartzen duen, baina bai, argi dagoena da, ba, lehen Patagoniako Amerika beste erabatera jazten zen, orain Patagonia justu hartu dute horre, bueno, erdigunetzat edo, Ozeanian lehengo janzkerak gehiago ikusten ditugu, orain urte askotan ibiltzen ziren berberak, eta ikusiko dugu, ba, gainontzeko kontinentek zer erropa eta zer jarkera ekartzen duten. Bost kontinentek kasunetan bi mundu batu ziren, eta mundu bakarra osatuz, ba, beste protagonista baten itzak.
aukera be bai. Bai, berehala, Xabi Solanaren hitzak ere jasoko ditugu, zuzeneko irudi zoragarri horiek ikusten ari garelako. Ze herri ederra esango dira zuzuk, Jonander, baina ze herri ederra. Eta askotan kanpotarrak esaten digute, herritarrak ez direnak esaten digute, eta geu jabetu ez. Askotan, bueno, beti laukale horien jiran ibiltzen garelako, baina bai, egia esan, orain ikusita, bai, ikusten. Xabi Solano. Ba, hortxe, Xabirekin, txurro. Hemen, bai, gaine guzki herra eta. Hau, bai, gora! Gora! Hemen, zer ambientiak hau, Xabi? Bai, geten gaude, bai, kistan ambientia. Egun politxe, berezixe. Egun politxea, gaina larumatean hemen onginean esne beltzakukin, da oso guztu onginean. Eta ze plan dakazue, gaurkorako, egun berezixe talontzako, baina zeurutzako berezik egu bai? Bai, bueno, aurten abesti bat atea dugu jaiontako, eta bueno, gaur joko dugu kantu egin. Hortako etorri geha nire arreba Kristina Solano, aita urbitzi lehen guzua untzako bat, ani. Bi mundu. Xabi, mundu batekin nahiko ez daka, o zer lagun? Bueno, mezu bada azkenian, ez? Nik uste dut, bi mundu, marinen entzako beti bi mundu diala itxasua eta lurra, ez? Abestiako gine nahi desan, ez? Eta nik uste dut, abestia dagoela pixkat marinel guztiei edo zuzenduta, bai, hori. Itxas gizona basa zeu be bai, nu moduen, o? Nei gustatzen zait, asko gustatzen, nei itxas mundua. Bueno, egun politxa gaurko, Xabi, gozatu, disfrutau, eta kaletik ikusiko baz. Eskarek asko. Hau, Xabi, mila esker. Apai. Zederra be bai, bost mendere mentxe gauz, pentsa, eh? Oin bost mende egun honetan, elkanoa tripulazioa, salukar de barramedera iritsi zan, mundu bira hori egin eta gero, eta mentxe gaude bost mende eta gero, egun zehaz honetan, balentri hori gogoratzen, eta guzti parte hartzen aldugun moduan. Bai, eta atzeko lana ere ikaragarri izan da, horre arropa berriekin eta ikusten ditugu, aurten arropa berriak egin dituzte bai tripulazio girentzat baita, karrozan edo aterako girentzat ere, eta orain ba ikusten ditugu moduan Asiako ordezkariak ari dira jaisten kalean bera eta haiek ere ba apaina kalean espezie lurralde haietako bizelagunak espezie haiek ze garrantzitsuak ziren ba janariak susteltzeko eta zenbat balio zuten eta ze altxor suposatzen zuten, eta horregaitik bidai luze horiek ezta espezien bila. Bueno, ropak eta aipatu ditugu horri buruz ere hitz egingo dugu, eta ez dakit nik txurrok aurrera pena badaukan, txurru? Jende nagusia badao, Iazki, baina jende gaztia ben bai, eta danak ez diez getariarrak eta maia bitxarrak, ez horioko kuadri gara badakagu, amen, ez gakatzal deon. Atzal deon. Ze moduz, ondo? Bai. No, politxe da, ez da politxe, ozer, bai, ez da emozionanti da, ez da? Bai, bai. Zegun lehenengo aldixe da meno? Ez. Geria bai. Bai. Izenak, azteko, izenak, etxin egon godi ez behik usten eta izena esan dakazu ez. Naia, Elene, Ane, Edith. Neko formal hori bai, gurasua eta kaixo esan, hola esan, momentuz pasau diez batzuk, arrausa batzuk eta momentuz ze kontinente da zeueneko gokuena? Ozeania, bai. Hori xon, hau olakuk ez da itxen, balea eguna eta iguel bai, baina... Bai, baina ez da ez egualaz. Eta hamen kuadrein etorre sari, lagun esari, o... Launak, bai. Ikusi otut honekin bai, ezta? Bueno, ba, eskerrik asko neskak, beru etxen dagoelako, ezta? Abanika, honi beruak, eta ala, kuadreia, gero arte. Lehenengo hilarak esan dugu, ba, inguruetako herrietatik, Euskal Herri osotik, bisitariak bebai, kanpotik? Bai, pentsa, hemen azten direnean azalpenak eta ematen, eta ikuslei, bueno, nondin orakoak azaltzen, euskaraz egiten duten oski, gazteleraz ere egiten dute, baina ingelesak eta frantsesak ere badute bere lekua eta horrek esan nahi du, getariarrak eta inguruko herrietakoak ez ezik urrunagotik ere etortzen direla. Horretan parte hartzen herriko biztanleak be bai? Bai, Kepa Iribar lankide eta laguna duguna. Eta beste bizpairu ere bai. Herrian bizi direnak, getariarrak orain, eta bueno, bakanpotik etorritakoak, eta hori da, bertan daudenak. Bueno, ba, jarraituko dugu aurrera, ez dut oso ondoen zuten, esan digute, Elize barrura guazela. Thank you.
hau ere berritasuna. Barruko irudi estoragarri horiek ikusten berritasuna dela esaten zenidan. Bai, neugintzate daki danez, Salvadorren eriotzen eta ez zuten orain artean sarri jo, baina noski, demora egiten dute aldatzen eta lehen esan dugune kontu hori egiten, apain jartzen eta demora behar izaten dute, eta zerro beto aholako babeste egin zute baina. Errak, irudiak tartekatzen ari garelako kanpokuek eta barrukuak, bestak beste, Eliza Barruan ekitaldi hori, Eliza Barruan musika dago, 18 tripulatzaileak utzi ditugulako bertan, eskerrak emon eta gero, orain aldatzen, arropak eta aldatzen. Bai, urtez urte, ba, arropa dotoren egin jantzi izan dira, aurten zenbait berritasune izan dituzte alor horretan ere, arropak aldatu dituzte, eta ikusten dugunez ere, ba, buruan, bueno, orain kalean beradoa zen Kabo Berdeko, edo ez, Afrika ordezkatu zedoan familia horrek, ba, Kabo Berdeko jantzkera edo, darama, eta buruan guztiek ere badute ukitu moduko bat. Bai Afrika ordezkatzen dutenek, bai Europakoek, eta bai bestek, eta hori zergatik da, ba, azaldu digutenez, bueno, kontuan izan berra erdiaroa gainditu eta errenazimendu garaira doan aldi batei buruzari garela, eta garaia hartan erlijioak egin darra handia zuen, eta gaur egun ba, beste zenbait zinezmenekin ikusten dugu moduan, ba, garaietako ezaugarretako bat zen, bat buruan alako ikitu horiek edukitzea, eta ez zinezmenekiko bakarrik baita maila edo klase sozialen araberakoak ere, goren zeudenek erabenten zuten mota bat gukitua eta artistat berago zeudenek bestelakoa, hori ere jakin gara izan dugu, ba, azken lanketa hori. Garren izan. Mendeko hori da, emakumek ere erabiltzen zituzten eskonduak eskondu gabeak, ze maila sozial eta barri dudikatzeko. Kabo Berde Afrikan, bueno, ba, azken geldiunea bertan egingo dute, indarrak hartzeko, bueno, hiltzear eta, bueno, deusestear dagoen Victoria ontzi horrek, ba, ura behar duelako, janaria behar duelako, iritsi aurretik, gogoratuko dugulako, bueno, ba, munduari bira emoten, beti ekialdetik mendebaldera doaz eguzkiari jarraituta, eta momentu baten, claro, portugaldarrek egiten zuten bidea hartzen dute, Espainiako espedizioa izan da. Hala da, gaztelaren, ba, bueno, koroapean joan dako espedizio bat izaki, garaia hartan, ba, bitxas potentzia nagusienetakoak, ba, gaztela eta Portugal ziren, eta portugaldarrek, bueno, ba, maneiatutako lurretan eta geldialdia egiteak bazuen bere esanaia alde batetik, ba, oso akituta zeudelako eta geldialdia, ba, bueno, beharrezkoa izan zuten, baina beste alde batetik esan nahi du hori, indar gutxi zutela eta hori kontuan, ba, geldialdi hori egitea erabaki zuten. Txurruren gara goaz, txurru! Atzaldeon, Iazki, beste protagonista bat akagulako amendik, Antonita, atzaldeon. Berdi. Leku politxe, getari arrasa zeu. Eta zauzte zulen, eske emozionatzen da, txurru, emozionatzen da, normala da. Baina da, zoragarri ja festa hu, eh? Aguretza, getari arrentza da, ez da beste hobi ikan. Da gaina emozionatzen gea, lau urtea, ekusi, baina zenbat eta gehiago ikusi, gehiago emozionatzen da. Antonita, eta zeuretzako, zer da gauzaik politxena, hemen lehorra eratzi da kagulako ebai, gero karrosen pasi ebai, elizana ebai, zeuretzako lan gauzaik politxena, zer isiago litzake? Krama bojaitza du bere esana ja. A ber, lehorra eratzea oso polita da. Osa, emozionantia da polita baino gehiago. Elizako nahi asko gustatzen zai. Neuri bebai, elizako, eh? Nei, askotan esna juten, Antonita, baina bueno, politxe da bebai. Bai, eta gaur, edadiagatik gelditu nahi plazan, baina nahi honuan eleizan hartzak. Baina, zinpa jente, hau lepo, hau? Bo,
tope. Baina beti, eudisa da niene bai, eh? Bai, ez, claro, esan bihotzut, neure lehenengo eudisa dala hemen. Imagina usen que... Eudisa da nien ere, hombre, eudisa, gezak izko, ez bale bada. Eta azkena, aitzak eta amak eta gurasuk eta zelan bizitze bien. Halako, eventu bat. Politxe. Polita, zora garri ja. Niko egizuna ez de bizi, baina nire gizunak hau itintzun. Emozionantia, emozionatzen zabe, bai? Bai, oke. Bai. Gogoratzen, ez da? Basket kasko, eta segi emozin horrek, mila mila esker animo bizien. Zer erra, Jolanda. Azkenien, bueno, gurasoak gogoratute emozionatu, ez dagoen jendea. Bai, urrenkera bada, urrenkera bada. Haue, bueno, neukere, ba, bueno, txeku egin, da, aitona monekin eta ikusi izan dut urte luzez, gaur egun aitona hor dago, baina amona ez, eta arke nola bizizuen eta oroitzake bai, bai, eukitzen hau nire. Bueno, tarte txiki bat hartuko dugu, publizitatea eta bagatoz bueltan jarraian Getariatik zuzenean. Bementxe bueltan berriro ere, irailaren seigarrena izan zen 1522 urtean, Elkanok munduari bira eman eta Lehorrera iristea lortu zuenean Victoria ontzian. Beste 21 pertsona izan ziren orokorrien, bueno, orotara iritsi zirenak. Jonander ospakizunetan ari gara Getarian bestak beste, ba, Lehorreratze horren antzezpena ikusten ari garalako. Bai, ondo diozu, eta gainera minutuek aurrera, ba, orain ezin egona ere, ba, gehitzen ari da, izan ere, ba, bueno, azken zati hau lehen azpimarratu dugun moduan, aurten berritasunek gehien biziko duena da, eta ikusteko gogoz gaude, ba, zer nolako, ba, antzerkia edo prestatu duten hori alde batetik, bestetik lehena azpimarratu duguna, Elkanoren ama, Catalina del Puerto, ba, bueno, sekula nene, ba, bueno, protagonismorik edo izan gabea, baina itxuraz, ba, bera ere, ba, bueno, ba, garaiko kronikek edo bintzade, garaiko idazkiek eutzi digutenez, ba, bueno, bazuen alako, bueno, izaera berezi bat, eta horren inguruan ere, ba, bueno, asko ikertu dute azken bolada honetan, eta gaur ere hori ikusi ahalko da. Oso berezia izan da, itxasontziak, bueno, ba, portura iritsi denean eta Lehorreratze hori, urte guztietan anekdotaren bat edo beste, 1989 urteko irudi batzuk gogoratuko ditugu, zer gertatu zen orduan, Jonander? Egun hartan ez du, errezko denboralea, izan zen abuztuaren 7 hartan, lanak izan zituzten porturatzeko, eta oker espa naiz, Miguel Izaztik egin zuen azken aldia uraxe izan zen. Eta bai, gero 2003an, handik lau urtera berriz, izugarrizko beroa izan zen. Eta 1989koa, bai, oso latza izan zen bizitzeko, ikusteko ere bai. Eta geu gazteagoa ginen orain baina bai, gogoan dugu. Ordukoa. Han musio ematen lehen, azpimarratu duguna hori Manuel Gorostiaga izango da, bera edo Miguel Izaztia azken aldietako batea izango zen, biak ere aurrez tripulaziokide izan dakoak, baina, ba, bueno, bi horien arteko jauzi hori izlatu zuen aldia, ura izan zen, 1989. Bidaia horren, bidaia mundua, borobila zela erakusten zuen bidaia horren, bueno, ba, azpimarratze eguna egiten ari gara eta bestak beste, bueno, ba, tripulazio horretan Euskal Herritarrak izan zirela gogoratzen eta kapitaina, ba, Getariarra, Elkano. Txurruren ganagoa, ez da, txurru? Elkano Getariarra eta gure urrengo protagonista, bai, Arratsaldeon. Arratsaldeon. Ze politxa, ez da? Bai. Bai, desberdin bizitzeak, herrikoa izan edo kanpokoa izan. Beste emozio bat emate izu, ikustea imeste demora eta gero gainea. Lortetik behin etxen da, oso emozionantia, eh? Betiko izan izan dira, esan, mama batekin egun bazlen, eta hori zate bien. Barkoa sartzen ikustea. Bai, eh? Bai, beste emozio puntu bat emate jo emuzikakin, eta barkoan zirenakin, eta denakin, bai. Geratzekotan beraz, lehenengo parte hori xabalitzake. Nei gehiago gustatzen zait. Eta ondiokan geratzen da, ez da ondiokan, beste minutu batzu ditugu ondiokan. Oain Elizatikan jotze dia hor monumentoa eta monumentikan hemen ayuntamientoa etortze dia. Gertu, hemen Zumaiarra bai badaz, etorri segundu bat epitzen. Karo, Zumaiarrak eta bebai, atzalde hon. Kaixo, arrazak, Margari. Mikro eta dana, kenduko estazu balan. Ez dizu, kenduko igual dana, kenduko izut igual, eh? Margari, zelako evento politxa, festa politxa, ez da? Bai, oso, egun politxa, oso politxa, egia esan, oso, gaina eguraldiak lagundu du, eta oso, merezi du egia esan, gaurko eguna.
Eta normalean getaiarrak ez dira bakarrik egoten, Oiokoa, Zumaiarrak, Euskal Herriko, Txoko eta leku askotako jendia. Bai, nik uste, bai, eguna gehien, egun toki guztietatik, Euskal Herritik eta Euskal Herritik kanpoa ere jendea etortzen dela. Ni bizkai txarren ez da hemen, nota. Habeitu, ekusi, atzo antzarren egunian, egon zina leketion eta aurronean. Etxian formal formal. Ah, erki, oso. Ezkerrik asko. Vale, zuei, venga, vale. Irailaren zeigarrena da, urratzeko antzerrak eta gero gogoratu dira. Antzerrekin bebai, Getarian egun handia, Euskal Herrian egun handia, bestak beste 2022 hau, Euskal Autonomia Erkidegoan jai egun moduan ere, aukeratu da, ba, Elkanoren balentria horren omenez, beba? Hori da, bostengarren urte horren azpimarratzeko moduren bate behar, eta jai eguna jarri dute, eta horrek noski, ba, ekarri du ba, beste urtetan, abuztuaren zazpian egin izan hori da, ba, zer hau, lehorreratze hau, eta jendina asko izaten da, abuztua izan hori delako, baina aurtengoak ere, ba, nik uste, ba, marka guztiak ega ustetik oso gertu egongo dela horrexegatik, jai eguna delako, eta Euskal Autonomia Erkidegoan mintzat, bueno, jende asko mugiarazi delako. Bost kontinentetako biztanleak ikusten genituen, Amerikarrak, Patagoniarrak ordezkatuta, Ozeaniakoak, Asiakoak, Afrikakoak, Kabo Berdeko jaskera horrekin, eta momentu batez ikusten ditugu Europarrak, Getariarrak dira. Hala da, garaiko Getariarrak, garai hartan ere noski izango ziren Getariarrak, eta hori kontuan, ba, bueno, aurten eislatzekotan, helen Europa, ba, pixkate, bueno, no, horre, beste herrialde batzuetako egiten zen, baina orain, ba, Getariaren aldeko autu egin dute. Irudi hoiek, Getariako irudi zoragarri hoiek, aurreratzen zigun, bueno, ba, ikusle horrek, besteak beste, orain elizatik aterata, tripulazioko kide hoiek igoko direla herrian gorantz monumentu, bueno, dagoen leku horretara, eta gero, ba, bitxikeria, beti atentzio eman didana, ez dakigu Elkanon nolakoa zen. Ez dago erretratu. Elkanoren kuadro ezagun hori, bueno, urbilketa bat dalako. Hala da, gutxi gora berako irudi bat izan behar du ezinbestean, kontuan hartu behar da, garai hartan argazkirik etzela, irudirik ere ez dagoela arena, galdu egin dira, edo bintzate, edo akaso ez dizkioten egingo, baina gaur egun daño, vale, ba, ez da izan baren irudirik, eta noski ba, egindako guztiek ere, ba, tankera txuak edo dira, baina sekula ez, Elkanoren irudi berbera irudikatzen dira. Ba, txurruen gana goaz. Arratza doni jaski barriro beste protagonista batekin, 1991 eta 1992ko Karrosako protagonista bat, izaskun arro barren, Arratzaldeon. Arratzaldeon. Ze politxa barrio behautan ikusti, ez da? Bai. Emozionantia da. Guretzako herritarrentzat oso emozionantia da. Zeu, esan dut, 91-92 urte haietan be egondaku eza, Europa moduen. Bai. Ze sentitzen da lako momentu baten? Ba, gaur egun, niretzako oso emozionantia da, baina gaur gertatzen nahi dana, enaiai bizitzen ez zerre. Zeuk ez, eh? Ez dakit zea idan gertatzen. Berando, etorri zea iguelo, zei? Ez. Goizien goizitik nago hemendik. Eta normalian, aste guztian zehar, edo hilabete guztian zehar, badakigu zenek hartzen berdun, nola izango da, aurten ez errestakigu. Izaskun, baina nik gauzatxo bat bakit. Zeu Sevillan behibili sinala. Bai. Zari zer? Sevillako izan zen, karrozan geunden bitartean, hemengo karrozan erten tentea, eta zerillo, ezin duzu parrekin, Sevilla juten tentea, eta aiez, ole... Postasun gehiago, bueno. Bai, ba, eta... Reina, sonreír, si no podemos sonreír, o sea, baina, beraiek etzuen ulerten, ezin gendula parrekin. Orduan, ba, Sevillakoa izan zen, pixkat, desberdina. Zemagar urtien, baina? Nire urte asko? Urte asko. Gogoratzen? Bai, gogoratu gizu nahi, ba. Oan dara 31 urte. 31 urte, bueno. 30 urte. 30 mar, bueno, esaten dozti irudi batzuk be ikusten gabixela be bai. Betxu, hor dauz be ikusten, ikusi egin kaso be bai. Ze matalatu dan gauzie be bai, baina ze politxe. 30 mar urte. 30 mar urte. Betxuan beste. Bai, hombre, claro. Zuan digila jaiotzeko. Bai. Oroitza ben politxak, azken fine. Oso politxak. Ezkerrek asko, ikaskun. Andatuko eserregatik. Claro, bai, eta ondiokan, bueno, esamilar da ondiokan, bueno, minutu batzuk eratzen jakuzala, festak osatzeko, eta ontaz disfrutatzeko, ezta? Baina nahi dut ezan, aurtengo ez dakala zekusi goen arte indanakin, eh? Oino, Beto, neutzako behintzat bai? Neutzako ez. Izaskun, egurrien atorri, izaskun, eh? Ez, egurrien ez. Zeu petatzen duzu hori, talizteko. Aurten itxasontziak getaian baforiak, ez du erten Elkanon barkuan atzitikan. Ez dakit zerratik.
Ba, gauzatxo, neuri asko gustau jata. Izaskun arrobarena. Eskerrik asko. Ba, izango da, ez dezula gaurko inbizik. Hori da, baina neure lehengu eta politxen. Eskerrik asko. Vale, eskerrik asko. Azalpen eman dugu bestako ez da guztotik irainera aldatuta dago la data, eta, bueno, barrantzaliek lanien dabiltzala dagoeneko, eta horregaitik ez direla, Victoria ontzi horren atzetik joan. Bueno, bestako beste laro gaita maiko espoan, bueno, ba, getariarrak joan ziren, Jon Ander, lehorreratze hori egiten. Bai, Sevillara. Hori da, ospakizune horretan parte hartzeko, ba bueno, dei bat edo intzaien hauei eta antxe joan ziren, uste dutango txalupa batekin, baina gainontzean tripulaziokideak eta ba garaia hartan ba bezperan edo aurrek urtean hemen aritutakoak. Eta bestako beste, ba bueno, protagonistetako bat Izaskun bera, parte hartuta, era batera edo bestera danok ukitzen zaituzte. Etxien badau baten bat era batera edo bestera parte hartu duen. Hala da, Izaskunek berak alaba izan zuen gerora parte hartzaile karrozan, bueno, beste batzuk ere bai, neuk ere ama ere atera zen, 87an eta horrelako asko. Eliza Barruragoaz, tripulazioko kideak ikusten ditugu txalo artean jantzita, txukun-txukun jarrita, indarrak hartuta, suposatzen dugu, lehorreratze hori eta gero hori da, bateratzen ari dira. Bai, eta asko ikusten dugu bizarrarekin, beste urte batzuetan bizarrik gabe ere, dezente ikusten dugu, bizarrarekin ero benoski, eta hor ikusten dugu lehen azpimarratu duguna, beren sinesmenekiko errespetuz, nola geraku den kanpoan indigenak ordezkatu dituzenak eta hor bairudi hori xe. Hortze datoz, ontzian etorri diren marinel hoiek. Bai, orain aldatu egiten dute, komposizioa edo eskifaiaren jartzeko era, batzuk aurrean besteak atzean orain, era bate aldatzen dute eta bakoitzak bere lekua edo izaten du, baina ez da lehen emoliatik Elizara eraman duen berbera. Ba, entzuten ari gara bost gorainoetatik, besteak beste, ba, urtengo berritasunetako bat izango da, Elkanoren amak ere parte hartuko duela, urtengo lehorreratze honetan, eta irakurtzen ari gara bebai, 40 jantzi berri egin dira, 2022ko lehorreratze berezi honetarako 100. Urteurrena. Eta anatzean, Inigo Izazti horren txirudietan ikusten duguna, Elkanoren papera jokatzen duena, lema bat eskuan duela, akaso hori izango da Elkanoren irudi ezagunenetako bat, eta hori xe representatzen du karroza gaineko jantzi horrekin, eta alako itxura horrekin. Kontinentetako kideak ere, badaude, karroza horretan, eta esan dugu, ba, emakumeen garrantzia kostako herrietan, orain txuarte gaur egun ere, ezinbestekoak dira, baina gizonak itxasora joaten ziren, eta ardura guztia, familiaren, herriaren, kontu guztiena, emakumeek hartzen zuten. Emakumeek, haiek ez zigaituzte, eta geu, eta geure gurasoak, eta zer esanik ez, ba, haien arbaso guztia. Elkano, horrez bete zuten, esango dugu, etzakitelako bez lehorreratze horretan zegertatuko zen, ba, agian atxilotu, bueno, ba, kontrako bidean etorri zirelako, agian itxasoan gertatutako kontu guztiekin, bueno, ba, ontzi ezberdinekin, ba, arazo ezberdinak izan zituztelako, etzekiten, baina arrakastatu, aterazten, bidai horretatik. Bai, loria handia lortu zutelako, eta gero pentsatzen dute monumentura, edo Elkanoren oroimenean hemen Rimenez Getarian eginda dagoen eraikin hortara gerturatzen direnean ikusiko da, baina Carlos Elena erregeak Primus Circumdedistine armarrian edo armarria eman zion eta familia horri eta herriaren armarrian ere badagoen lema bada, ez? Eta esaldi horrek dio dirarazi ninduen lehen da biziko, hau da munduaren irudia eta munduari lehen bira eman ziona, Don Sebastian Elkano. Ikusten ari gara, Eliza, irudiaren atzekalde horretan, eta aldapan gora etorriko dira, ba, bertora, ikusten ari zaretelako udaletxe aurrean, irudiaren ezkerretara, ba, nola, monumentu hori daukagun, pantaila erraldoi bat jarrita, irudiaren eskubitara, bueno, ba, herritarrek ere parte eta hartu alizateko eta jarraitu alizateko gertatzen ari den guztia, eta badatoz aldapan gora. Bai, eta urtean, akaso gutxituz edo urrituz joan den ohitura da, baina, petaloak, lore ostoak eta
Baskotan botatzen dituzte familia ezberdinek balkoietatik. Oraingo ez du galerik ikusten, baina ziurrenik kalean gora joateraino, joaterako bai, botako dizkiete, ba, alako espakizun ba, praza batekin. Iritsi da horretan, Jon Ander, bueno, ba, musika horrekin eta kainoika da horiekin eta oso iritsiera epikoa izan da. Eta gero zizitasun egon da, Elisa etorri bitarte, ikaragarria izan dalako. Eurak ezin dutenean gehiago, erdi hilda datozen nion zizitasun. Eta orain berriro be, batxalo artean azten metro hauek. Hori da, entzun daiteken isiltasun bat izaten da, ez? Egin batean azaltzeko, ba, da behin aurpegik ereketak guztia esaten dutelako. Eta oraingoa bai oraingoa ja dagoeneko herriko musika bandarekin eta beste era bateko ospakizuna da serioa lehen hasieran azpimarratu dugu nola Manuel Gorostiaga zenak eta Miguel Izaztik ere berdin aurpegia ez dela mugitzen ez dela zirkinik ere egiten eta ba hemen itxura guztia du Inigo Izaztik ere bide bera hartua duela eta ba estatu bat izango balitz bezala jokatzen duela. Herri hausnarketa bat eginda hori ere aipatu dugu lehen, interesgarria da, eztabaida jarri da mai gainean, eta herriko, bueno, ba, zabalik egondan eztabaida bat izan da, Jon Ander, herritarrek partea hartu ahal izan duzue, ba, ikusteko eta erabakitzeko lehorreratze hau nola egin, ba, gure gaur egungo begietatik alik eta justuena izan dari. Hori da, alik eta ba, bueno, egiantzekoena egiten zaiatu da udala, alde horretatik eskertua ere izan da udala eta alakoa izan da prozesuen garrentasuna ezen ba bueno horri zuri baten gainean idatzi dutela herritarrek ez eta hori noski ba hortik abiatuta eta gero adituen laguntzarekin gaurko lehorreratze hau txurruren garagoaz Arratzaldeon Ilazkik aixo barrio be, Arratzaldeon ze mozinu ez da? Izugarri latza. Latza, benetan latza, hunkigarri da. Guretzako gainek eta erra, bau da, ba, gure, ezin da, nek ezin da saldu ondo. Gano, gauza berdin esatu zue, hori dara hitzik importanti, emozinue. Latza gaina, latza. La urtetik behin itxen da gainera, ez da. Urtetik behin, da urten gainera, ba, gizu, buzgar urte urrena, da orduan, ba, oza, esaten bezala, no, ba, maz, gezegi. Uste un urte, elkanok buelte moe banetik, egun urte lehenengo lehorretze ba, hortatik bebai. Bueno, bi efemeride be importante, hemen zeuen dako. Ba, izu gara, ja. Ez gau, ez sinistiko moko da. Herri txik, hain txiki ja, hain bikaina, hain sasoiko herri ja dau, eta arrantzalia, eta oso emozinuta nago. Talen esan dugu, bez, importanti dan, herri baten implikazinue. Alkarlanien ibiltzi bebai, lankarga handitza delako, azkenien, bueno, logistika kasu hori bebai, lankarga handitza da, eta ondo egin duzu. Lana izugarri ja, auzo lana, bueno, berezi ja, denek elkar, dana bat, eta ezin da, ez. Azkena, momentuik, zeure momentuik gogokuen, hasi izango litzake. Garko una, ba, bai. Jende ikusti hemen, jende. Daketa jarrak eta kanpokuak eta ikigarria, ikigarria, benetan. Eta arpegisak, pena merezi dagoen, eskerrik asko. Mila mi asker. Herritarrak entzun da, Jon Ander, neun unkitzen naiz. Oioi purdi hori ez da, nire emakun hori negarrez entzun dugunean, burasoak gogoratzen eta bar. Badira, ekimen hauek herri egiten dutenak be bai. Herri bat egiten dutenak, belaunaldi, transmisio hori zerbait konpartitua. Bai, eta kaso neu ez naiz izango alde horretatik, bueno, justuena edo nola esan, baina herri honek badu hortik asko, eta ez lehorrera eratzearekin bakarrik beste mila gauzetan ere, ba, herriak bat egin behar duenean egiten dugu. Auzo lanean esaten zaigun, herritarron nahi du bai, egindako kontua esaten gabiltzena, eta eztabaida batetik sortutakoa, parte hartze sentimentua badau. Badago, azken finean lauro bitan bat lagunetik gora, parte hartu dute, ez da joan, ez da etorri lan horretan, jo, gainontzean ere bat beste iritzi batzuk ere bildu dira, eta nik dut horrek guztiak oso... Tenemos otra, Guzkizun, dotorea. Berrundiruro higetari ari dira parte hartzen ikuskizunean, irakurtzen ari zarete, hogeita bat izan dira marinelak berritasuna izan da hori, amazortzetik hogeita batera pasatuta. Bai, eta hiru horiek, bueno, indigena papera jokatu duten horiek ikusten ditu gaiek ere, arropa berrekin daudela, ez daudela zarpa ilantzita, haiei ere, bazortzaien kultura niztasun hori eta respetu hori gordenaian, egin dizkete arropa berriak eta hori ikusi dugu orain txaitor jimenez, doktore asko ilantzita, molukar gisa.
gora, gora gara. Hogei jostunek ere parte hartu dute, esaten gabiltz, bueno, bai antziak de berriak izan direlako, eta hemen ikustien, bueno, da, lan hori, auzo lan hori, beharrezkoa, izan dalako lehorreratze hau, bueno, barrakastatxua izan dadin, iritsi izten ari dira? Bai, plaza gainera, iritsi da, hortxe justu Elkanoren estatua dagoen pare horretara, orain bira hartuko dute, eta errepidean episkatxo batea aurrera eginda, monumentura iritsiko dira. Getari arrentzat, esaten ari gara behin da berriz, eta herritarrak entzuten ari gara, zeukigarria den momentuan, euskal herritar guztionzat be, gehituko nuke, ze harik eta bostu garren urte hurren hau, lehen esan duguna, abanikoa zabaltzeko, bakoitzak daukan aurriritziari aurre egiteko alde bat edo bestera, dana ez da zuria edo beltza. Bai, testigantza itxi batetik abiatu dau, hau mende oso batean zeharre era batera eginda, Elkano eta bere zirkulaziokideak guztiaren erdigunean jarrita, orain mira hori apur bat zabaldu eginda eta gaur egune, bueno, zortzaion eta historiari zortzaion errespetu horretatik abiatuta, alik eta ba, bueno, lanik osoena egiten saiatu da, ba, bai udala, baita gainontzeko erakundeak ere, saiatu dira, eta hortik etorri da hori guztia. Beraz, kulturan iztasun hori bintzat, islatu taera bat ez dakit, islatu hago bintzatek geratu da. Bere ala ikusiko dugu gainera, esaten gabiltzelako bost kontinente horietako partaideekin batera, ba, munduko bola bat ere irudikatuko da bere ala, Berala ikusiko dugu, txurroren gana goaz. Emozionantia hitza, Lourdes. Oso emozionantia. Oso. Eskarpeixetan ikusten da. Benetan, arpeixetan ikusten da. Zerako irriufarria da kasu. No? Oso posi, oso posi. Eta zeu zara ustarra, za? Bai. Lehenko aldi xera, men, Lourdes. Ez, nimizu aldi xera. Zeuretzako, ez da gizetan politxena iguel, lehor eratzie, elizako partie, ala, oin gobiz ikusten da, hau, parte oso politxada, bai. Zora garri ja, aliatu dianien. Aliatu dianien, oso Eta esan bila da, claro, lehurtetik bine itxen dan soze dabe, bai? Da jendia be, esperuen egon goda, azkenin ez da. Gana desientze. Azkena, lankarga handixe da esan dugu, bai, implikazio, herri baten implikazio zue, bereunda irurogei pertsona behan bindik ibili diezela lanien, getari arrak, hori diruak inizin da paga. Hori ezin da pago diruak. Urra, lagurte barro etorriko gaz barri nobe lurdez. Etorriko naiz, hombre, etorriko naiz. Neube bai, eskerrik asko. Bortxe! Ospakizun eguna irailaren seigarren hau, bostengarren urte urren ospatzen ari gara, Elkanok eta, bueno, ba, tripulazioak munduari bira oso eman ez diotenetik, sekulako balentria osatuta, eta batez ere, bueno, ba, gaur egun ezagutzen dugun mundu borobil hori, bueno, ba, proba jarri zuten, baiaren gainean, bebai? Bai, eta hori zalantzan jarri duenik izan da azken aldian, baina ez ezagueke aspaldi probatu zuten hori horrela dela, eta noski, bada, bueno, horren kuskizun hori, ba, egiteko parada ere eman du. Orain dago, adi eazerre gertatzen den urrengo minutuetan izan ere nik uste dute berritasunik nagusinetako bat, orain txelduko dela munduaren bolaren irudikapen hori, Elkanoren ama, ez dakit uste dute orain adi jarraitu beharko dugula, datozen minutuetan gertatzen dena. Bortxe, agintariak ere ikusten ari gara, lehendakari jauna ere, buru dutela, eta iritsi dira, esan dugu, herriaren goikalde horretan gaude. Bai, monumentuan, hain justu ere, eta nik uste dut, batira, Elkanoren ama, une batetik bestera aterako zaigula, Izaskun Agirre, da urten Elkanoren amaren lan hori edo bera antzestuko duen pertsona, eta bai orain ikusi beharko dugu, zer ematen duen ikuskizun horrek, baina agri dagoena da, berritasunik egon baldin bada, ba, indigenen zati hori, edo parte hartze hori, eta oraingoa izango dela. Eta hemen Elkano badoa. Monumentura bidean. Jarraituko dugu, kontakizuna egiteko gogoz gaude, aurretik txurru, nogaz orain. Elena, kien jantzi politxak ikusi dituzu, Brutalak oso politxak, hemen dibe ikusten ditugu, bueltak eta bueltak, ase bat karroz, ase bat. Momentu politx, Elena, atzaldeon. Bai, arratzaldeon. Eta zeusa horren, bueno, kulpable handi balde, bai, ez da. Bueno, bat gehiago. Kulpable hon bat esango dugu. Bai, bueno, talde handi hon galanian. Eta, bueno, bai, erropa asko zegoen josteko, eta, bueno, ba, horre ongea ia bilabetean zehar, ba, bueno, dan antolatzen, bai. Ixa bilabete, hor jota fo? Kainan hasien asignan lehenengo bilerak, eta gero, ba, pentsatzen, ez, nola antolatu, nolako erropak begiratu garaibaten, nolako, karo, nola bosten urteko erropak irudikatu bertzian. Eta hor du, bueno, hor lan handien duet, bestatzu, ba, erabaki horiek, ez, nola plasmatu, eta gero patroiak eta gero ongea hor talde handiena, ba, josten.
arratzaldeko. Praktikan betana jartzeko teoria be jakin da, tarteka bai, ez da? Eta zenbat ikusi ditugu, zenbat jantzi dituzu guztira, zeueke aurten? Ba, bost kontinentak representatua, susten dut, 36 bat edo, zuaztila. Beste urtetan kontinente bakoitzetik bat izan duan bezala, ba, urten talde handia zan. Tia nos esaten da moduen, mano de obra, eh? Bai, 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 lan asko. Lan asko da, ordu asko diez. Lan talde politia eta oso gustora jardun bea. Venga, esan dugu bai, jo, errixan implikazio ze importantia, zeuen lana ze importantia bai. Bai, eta gero, emaitza, hemen ikusten da, jendian be arpegixetan irrifar horrekin bai, Elena. Bai, gustora. Herria gustora eta dana gustora. Lau urte barru barrio be ikusiko gaz, Alkar? Ba, ez dakit, nik pentsatzen dut arropaileka aprobetsatuko dituztela, ez diala berriro danak berriak egingo. Akaso ikutuko bat beste inbertu egun baten bakarrik urten diaz, ezta? Eta eguraldi honakin be, estropea beste izango. Ez, akaso ikutu bat beste inbertu dia, jende berri izango, eta egokitu inbertu dia igual, baina erropak ondo gote dia, ondo antzaz da, bueno, lau urtea pekatzen danen, bai. Elena, eskerrik asko, tako satzera, mila mila esker. Aipatu ditugu, jantziak erropa berriak eginda, zenbat jostunen lana? Bai, oraintxe iruditan, ikusten ari gara zenbat lagun eta zenbat arropa ezberdin eta nolako ukitu ezberdinak zehatz mehatze hartuta edo alden eneurrian behintzat egindako lan horren ordaina, oraintxe ari gara ikusten, eta nik uste dut kolore pixka bat gehiago eman diola ba, lehorreratzearen antzazken hori. Munduaren ebola irudikatuko duen artelanean zati bat jarriko du, bueno, ba, biztanle bakoitzak, kontinente ezberdinetatik etorritako biztanle bakoitzak, balio dezala irakurketa berriak egiteko bostengarren urte urren hau esaten gabiltzena, eta ulertzeko azkenien mundua guztiek osatzen dugula, bost mendera badabe, balio dezala horretarako. Hori da, saialdi hori egin dute, eta kontua da, agian duela bost mendeko hori, zehatzmeatzen ezin dela hemen ona ekarri, eta hori ere ez dute aholkatu, egia esan horre prozesuaren barruan, eta dena gordin-gordin horrek arrisku batzuk baditu, eta hori ere saiestu nahi izan da, eta nik uste dute kultura anistazunean indar egite horrek, ekarri duela gaurko irudi hau, ez? Orantxe ikusten ari garen irudi hau. Eta esaten gabiltz, potentzia garaiko, potentzia ekonomiko, teknologikoaren, bueno, ba, besteak beste, adierazle elkano izango genuke, baina balio dezala, irudikapen honek guztiak, ba, buelta hori emateko, bost mendera. Hori da, bost mende, eta datozen bost mendetara begira. Eta Euskal Herritar bat, esan dugu, Jaun Andreok, kapitain lanetan, espedizio horretan, abentura ikaragarria izan zen espedizio horretan, espedizio ekonomikoa izan zena, espedizio politikoa izan zena noski, mundu aldatu zuen espedizio hori, eta besteak beste Euskal Herritar bat jakintza guztiarekin, herri oso batek zuen jakintza horrek eskaintzen zuen, ba jakintza horrekin, ba guztien buru, Xabi Solano.
Hortxe, musika zora garri honekin irudikatu dugu, mundu bola. Bai, eta gainera, batira, horre edo distira berezi bat, eman da, askotan zurruntasune handiegia ere izaten du olako ekitaldi batek, eta oraingoan pixkate hori saiestuna izan da, eta horra, horren ba, bueno, adibiderik garbiena, Xabi Solanoren musikarekin, ba, nola bizitu den, ez, gaia. Hizkuntza asko entzun gortziren, espedizio horretan gaztelaren espedizioa, baina nazionalitate ezberdinetako, bueno, ba, marinelak ziren, entzungo zan euskera kapitain getariarra eta marinel bermiotarren artien, bai, eh? Bai, marinel bermiotarrak eta... iritsi zionen artien, bai, eh? Bai, bai, bi iritsi ziren bai, bai. Akuriotarre joan eta beste den bat ere, bai. Esaten gabil, zortxe, azken hitzak bebai, txurruren ganagoaz eta gero gatoz berriro, txurru? Bermiotarrak, getariarrak, eta hemen eibartarrak. Mari Carmen Lourdes, arratzalde hon. Mari getariarra ere bai, eh? Getariarra zan ere, porque bestela bai, eske, hombre. Bizitza guztian, getaian bizitu naiz da, normala, bai. Bizotzian da kaso, alako egun importante bat ez da. Dudik gabe, bai. Zer du jatxu, eh? Politxe izen da? Bai, bai, a ber, polita, baina, bueno, nik faltan ikusi detena da, Lanao Vitoria iritsi da portura, eta iritsi da belak itxita. Pentsatzen dut orduan etorriko ziala, con las velas abiertas. Zabali. Eta, bueno, bestela, a ber, musikaldetikan ere ez dut ikusi horrelako movimentoik, porque bandan zegoen da hori ere ez, eta, bueno, baina bestela ondo. Osa, konparazioa beste urte batzutakin konparatzen baldin badugu. Ni pixka tristia bilatu detena da, porque askotan hartzen duen bafora danak kanpoa, datortzen denak herrialdera, zer moliara tortzen dien baforak, sirena jotzen danak, geho getaiko kanpaiak azitzen dira jotzen, eta gentitzen zehazu, gorpuz guztia jartzen zaizu, atzin por hora. Data aldaketa egon dalako txurru. Nik gaur falta izan dut. Bai, jaski esan markatu. Data aldaketa egon da, abuztuan izaten da, eta irailan izankeran, baina lanetan dabiltz, bueno, itxasontzietako... Hori da, lehen ere gozatik da lanean. Data aldaketa bat egon dalako, bebe, hori da. Baina jaietan nola. Baina da, oso polita eta oso ondo. Baina niretzako emozio falta hori da, bai, baforiak herrirat etortzia moliara, eta sirena falta ziala, eta baita kanpaiak beste soño horrek, ba, ez dakit. Zu uste emozinu be jertiak errixa behartzen dagoela? Bai, bai, ipini, baina ez baldin badezu ikusten, Elkano iritsi da nien da movimenturik eta musikarik eta ez erreba, orduan geratzen zara que askotan izan du lurrai musu eman, gaur ez dut ikusi lurrai aiatu. Bikote, keu kemon gozago musu lurrai gero, eskerrik asko, Mari Carmen Lourdes, ondo pasa, disfrutao, eskerrik asko. Erakutzi hoi! Eskerrik asko, zuzen nien data? Hortxe, saltxan, egoitze txurruka, eta ikusten ari gara Elkano, bueno, bazken hitzoiek, 1922 urtean gaudelako irailaren 6an, 5. mendeurren hori, ospatzeko moduko mendeurren adalako, aldik 4 urtera hilko zan, 1926 urtean. Ala, eskorbutuak jota, okerrez baldin manaiz, beste bidea batean... Ostean, obarerantz egiten zuen beste espedizio baten. Eta, bueno, itxasorako bizitzen, eta antxe, Elkano. Eta esaten gabiltz, ba, gure historia, historia badalako une oro berri dazten den kontu bat, eta... Ba, gure historia eta gure pertsonaiak, gure begiradatik, ikusi edo behintzet, ulertzen saiatu. Hori da egin darretak. Nahi izan duzuela. Eta nire esertia.
hortxe gora elkano. Bai. Eta ziurrenik, unkituta, inigo bera, eh? Baina, gertutik guztien dugun honetan. Hala, ba, honekin amaituko da, gorkoa. Honekin amaituko da, esan dugu, bueno, ba, mendeurren asko ospatzen ari garela, batetik, 500 urte lehen mundu biratik, hau, bueno, gizateriaren historian markatuta dagoen data bat da, zalantza barik, eta 100 urte herrian bertan lehorreratzea egiten duzuenetik. Hala da, eta gainera urtengoak, bueno, berritasune dezente izan ditu, eta bat, hori, azimarratu guna, Elkanoren amaren figura, indigenen figura, baina baita, ba, monumentuan amaitzea, beste urtetan monumentuan, Carlos Helenari, no, arrera edo agurre hori egin, eta gero Elizanez plazan amaitzen zen, udaletxeko plazan, orain hemen bertan erabaki dute amaitzea, eta konflok horrela, ba, horrela segeratu da Elkanoren irudi erdi-erdian jarrita, oiko abestiekin, baina, batira, berritasun hori txertatu. Herri ekimenean egindako lehorreratzea ikusi dugu, zuzen zuzenean, eta esan dakoa, ba, 2022ko irailaren 6. Hau berezia izan da, bestak beste, bueno, ba, agintarien aldetik ere, ba, keinu hori jai eguna ere, bueno, ba, Euskal Autonomia Erkidegoan jai eguna ere, badugu, badaza horren, nomenez. Bai. Eta irudio hauek ikusten ari garela, egia esan pantailari begire egon garalako. Bat itsasoko irudi zoragarri hoiekin, itsasontziari begire egon gara, herriko irudiak. Ze ederra izan den guztia ikuskizuna. Zakenik txurro agurtzeko moduan ere egongo gara, nan saltxan ibili delako. Esan digu txurruk, behin da berri zunkituta egon dela bertan saltxan egon delako. Jendearekin izketan eta jendearen, bueno ba, usteak biltzen egon da. Eta ia berak ze sentitu duen ere galetu nahiko genioke, txurruk. Ala da, iazki atzaldeon barriro, eh? Baba, izuk dinosuna, ez da, emozin nuen, eurel elengo aldiz eixan dalako festa ekimen importante baten, hasi gazenien beko partien portutik, ekaitik, beba izan, igoazen Eliza inguru hortara, eta gero, bueno, bukaera, ontsa atzaldeko zazpirak laren gitsi dia zenean, emozin haute jendeak, be, hori izan dago, emozin haute, eta oso oso oposik, laurtetik behin itxen dan, eventua da, ekimena da, eta oso guztro ibilinaz, hamen bukatzen dugu, baina iazki, oin ikusiko gaz barriro, be, ala, zer, Jonander, zer dinosue? A ber, esan didaten niri txurru oraino honen adatorrela. Kontakizuna amaituta, Getarian egonda txakolin batekin ospatzen dela dana. Txakolinaren momentua dela orain. Erositxa, orduen, bale, bale ikut orduen. Orduen, orduen orain arte, esango dugu. Eskerrik asko. Guztia ospatzen da, txakolinarekin, Jonander? Ia gehiena bai, ia gehiena bai. Baina nik uste dut gaurkoak emerezi duela. Eta errikidek eta errikide ez direnek ere badaztatuko dutela eta gehu ere zeharaba, gutxiago izango. Bueno, ala ere, etxera goiz joan beharko dugu, bestak beste Euskal Telebistan Amodio eta Dolore ikusteko, holtzan berezia izango dugu Getariatik, eta ikusten ari zarete Belkanoren urteurrenaren arira bestetako ikuskizun ederra gaur ikusgai, ETV baten, gaueko 10:30. Bagogoratu, hori ere ikusgai, eta aprobetsatuko dut hemen arraunlari bat daukadala, beste, horrezko tandan egon bezarete, kontxako estropada horretan bebai, Getarian badago zer ospatu, eh? Bai, badago zer ospatu, ez genuen askorik espero, baina estropada biribila atera zitzaigun, eta hori xen. Eskerrik asko, Jonander, ederra, zurekin jamen egotie, zer esan zuei, zederra dan beti, zuei kontakizunak egitea, eskerrik asko horregatia horren. Eskerrik asko, egot.